Berria dugu, gogoratu estropada hau 1000 metroko estropada eremuan jokatu dela. Joan etorri bakarrean, eta bertan oriotarrak izan ditugu garaile, 5 minututik behera jestea lortu duten bakarrak izan ditugu, 4 minutu eta 59 segunduko denbora eginez, ondoren bigarren postuan San Juandarrak sailkatu dira, hauek 8 segundo gehiago behar izan dituzte, eta Oreretako Hibaikako haurrak izan dira hirugarren sailkatuak, 38 segundo gehiago behar izan dituztelarik. Eta jarraian partaidetza dexente oparoagoa izango duen, haurren beste txanda, izango dugu. Infantil mailan, emakumezkoen mailan, bi txanda izango bai ditugu. Gogoratu, gaurko txanda hauek antolatu direla atzo jokatutako ligako azken jardunaldiaren, arabera, emaitzen arabera. Eta lehen txanda batean, etxeko neskak izango ditugu, San Pedrotarrak lehen kaletik, bigarren kaletik Zarautz, hirugarrenetik Orio eta laugarren, kaletik, infantil emakumezkoen maila honetan Tolosaldea. Eta ondoren bigarren maila batean, bigarren txanda batean, hobe esan da, lehen kaletik Getariarrak izango ditugu, Mutrikukoak bigarrenetik, Zumaia hirugarrenetik eta Hibaika laugarren kaletik. Hortxe ikusten ditugu, neskatxak prestatzen ari direla, besoak luze, haizeak ez die erreztasun handirik emango, behar bezala prestatu ahal izateko, baina tentuarekin eta pazientzia pixka batekin, lortuko dute, inolako zalantzarik gabe. Pasai San Pedron gaude, Gipuzkoako Federazioak antolatutako Gipuzkoako txapelketak jokoan, maila desberdinetan, eta gogoratu lehengo larunbatean, Gasteizen, bueno, Legution, Araban, izandako, Eusko Labelek babestutako topaketan, Gipuzkoa eta Bizkaiko batel desberdinetakoak, lehian izan genituela Euskadiko txapelketaren atariko zerbait, eta baita jakina Gipuzkoako txapelketa hontarako ere, azken frogak egiteko eremu aproposa, haizeak bai, han, zertxobait zaildu dezake, baita hemen ere, baina estropada eremu bano horretan, frogak egiteko eta askotan erabili izaten dituzte talde desberdinetakoak, urtean zehar. Gogoratu prestatzen ari direla infantil emakumezkoen mailako lehen estropadan arituko diren San Pedro, Zarautz, Orio eta Tolosaldea. Itsasoak ez du eragozpen askorik sortzen hemen kai barru honetan, baina haizeak bai, arrotz xamar jotzen du, haize fresko xamarra gainera, eguraldi zoragarriak izan ditugu, lehengo astean eta, baina udaberria iristearekin batera berriro ere bueltatu zaizkigu neguko hotz eta zailtasunak, haizeak sortzen dituen zailtasun horiek. Elurra ere nahiko gertu izan dugu gaur gauean, eta etortzeko ere ausardiaz motorrean etorri garen, ez ba, bustialditxo bat ere hartu dugu azken txubaskoekin, orain eskerrak behintzat eguzkia atera dela. Zailtasunen bat ere sortuko digu honek ikusteko, baina bandera txuria eta une batetik bestera ikusiko digu, ikusi ditugu lanean, da hortxe ditugu lanean lau batelak, San Pedro lehen kaletik, Zarautz bigarrenetik, Orio hirugarrenetik eta Tolosaldea laugarren kaletik. Bandera txuria oraindik ere goian, 20 segundoak igaro arte, gogoratu estropada abariaren bat edo zerbait gertatuko balitz bertan behera geratzeko posibilitatea dagoela, bale, baina estropada balekoa dala lehen paladatik, eta hortik aurrera, matxura edo arazoren bat izan da, kanporatuak, izango lirateke. Aurrera doa estropada, hauek ere 1000 metroko estropada eremuan, lehiatuko dute, joan eta etorriak besterik ez dituzte egingo, bueno, besterik haurtxo hauentzako nahikoa eta soberan ere, izango da, eta bai, hemendik gozatuko dugu, lehen txanda honek eskaintzen digunarekin, espero, alde batetik eguzkiak, gure pantailak ere zertxobait behar bezala ikusteko zailtasunak sortzen dizkigu, baina hala moduan ahaleginak eta bi egingo ditugu, bai emaitzak eta baita komentatu beharrekoak, zuenganatzeko. Goizan zehar ere, jende askorik ez da hurbildu oraindik, baina pixkana gero eta gehiago hurbilduko direla seguru nago, eta baten iritziak ere zuenganatzen ahaleginduko gara, denboraldiaren inguruan eta arraunaren inguruko bitxikeri eta aipatu beharreko guzti horiek. Zuenganatzen ahaleginduko gara. Parekotasun handi xamarra, dirudienez, gu hemen ja zertxobait urruti ditugu eta erreferentziak hartzeko erreztasun askorik ez, baina ez dirudi alde handia dagoenik batak eta besteen artean. Orain ikusi behar, bai, hori lehen kale honek zer eskaintzen duen, onura edo kaltea kanalak sortzen duen korronte eta haizeak direla eta. Eta berehala, bueno, oraindik ere denbora pixkatxo bat beharko dugu, lehen eta ziaboga bakar horretan markatutako denborak ikusi ahal izateko 2 minutu igaro dira irteera hartu dutenetik, eta ea erreferentzi horrek gauzak zertxobait argitzeko posibilitatea eskaintzen digun. Baina, agian hemendik ikusita esango nuke laugarren kaletik daukagun Tolosaldea izan daitekela edo ez, eraikitzen hasi ez ote den Orioko taldea, bai, gurutzatzen ikusten ditugu, hirugarren, bigarren, laugarren, eta ez dakit, korronteak eta haizearen ondorioz izango den, baina behintzat lehen luze honetan, laugarrenak izan ditugu, lehen kaletik irtendako herrikoak San Pedrotarrak. Berehala eskainiko dizkizugu denbora horiek, epaileek eskuratu bezain pronto, baina argi geratu dena zera da, Orioko neskak dutela ziaboga lehendabiziko postu horretan eta itxuraz eutsi egiten diotela gutxieneko alde horrei, eta egurrean datoz. Ea denborak jasotzen ditugun eta eskaintzeko posibilitatea daukagun. Bitartean hauek ez daude denboren zai eta jo eta su hortxe datoz lanak amaitu nahiean. Maila honetan gogoratu beste txanda bat ere izango dugula. Getaria lehen kaletik, Mutriku bigarrenetik, Zumaia hirugarrenetik eta Hibaika laugarren kaletik arituko direla. Erdialdera, Ziabogako denborak, hortxe denborak. Ba, 2:59, Zarautz, 2:59, Orio 2:58 eta Tolosak 2:50. Ikusi ahal izan dituzue denbora pixka bat gehiago beharko genuke denbora horiek zuenganatzeko. Hitzez behintzat zuenganatzeko, geroko txandetan joango gara gure lanak fintzen zalantzarik gabe. Baina argi dagoena zera da txanda hontan, nagusi ditugula oriotarrak, nahiz eta, bueno, ba, pixkana, pixkana, ikusten dugu zarauztarrak ere ahaleginean datozela, baina nik uste dut nahikoa izango dela. Ziabogan zeramaten alde horrei eustea, ba, txanda hontako lehen irabazlea izateko. Haizea momentu batzuetan, kasu honetan lagungarri badute ere, gaurko estropadan, aurkari deserosoa, gaurko estropadetan barkatu, aurkari deserosoa izango dute zalantzarik gabe gaur lehian arituko diren kirolari guztiak, ba, haizeak sortzen dituen eragozpenak, oriotarrak balada mosten, baina sendo, lortuko dute garaipena lehen infantil emakumezkoen, maila honetako lehen estropadan. Hortxe, ja, oriotarrak, 5:22 behin behineko denbora, gogoratu gero denbora ofizialak eskainiko dizkizuegula. Bueno, eta bigarren eta hirugarren posturako lehia estu xamarra ikusi dugu, epaileek ze denbora eskaintzen dizkiguten. Eta lanak amaitzear, etxeko neskak San Pedrotarrak lehen kaletik irten diren, San Pedrotarrak, zertxobait, atzean espero baina nahi baina gehiago geratu direlarik. Ba, Oriok lortu du garaipena, bigarren posturako zalantzak ditugu, eta hori bai, laugarren posturako ere ez daukagu inolako zalantzarik. San Pedrotarrak geratu bai dira, ea denborak jasotzen ditugun, eta denbora horiek eskaintzeko posibilitatea dugun. Ba, bitarte honetan beste txandan arituko direnak, eta beste lehietan arituko direnak, bere beroketa ariketekin jarraitzen duten bitartean. Bueno, Sorotan Beleren doinuak lagun, gustorago beti, ezta? Antolakuntzak jarritako ambienterako doinuak, hortxe berriro errepikapenean ikusi dugu oriotarren helmugaratzea. Denborak, San Hortxe Pedro, denborak. 5:52. Zarautz, 5:33. 5:52, 5:53. Eta Tolosak, 5:33. 5:32 eta Orain berriro ere apuntatzen ari ginela galdu egin ditugu denborak, baina bueno, behintzat, hortxe ikusi ahal izan dugu oriotarren, garaipena, garaipen sendoa, eta, bueno, ba, pixkana, pixkana, bigarren, txandarako prestatzen hasi zaizkigu. Bakoitzak bere kaletikan sartu behar duela. Estropada eremu honek dituen berezitasunak direla eta ez direla, kaleak errespetatu egin behar dituzte. Ondorioz bere kaletik kanpo sartuko balitzontziren bat, kanporatu esango litzeke. Berehala prestatu zaizkigu, itxuraz, bigarren kaletik dijoazen mutrikuarrak zertxobait abante egin beharko dute, erabat lerrokatuak geratu ahal izateko. Hortxe, lerrokatu xamarrak ikusten ditugu, lehorretik berehala epaileak altxatuko du, bai, jada, bandera txuria, ja, hasi zaio, hasiera eman zaio bigarren, txanda honei ere, infantil emakumezkoen mailan, Getaria lehen kaletik, Mutriku bigarrenetik, Zumaia hirugarrenetik, laugarren kaletik. Ibaika, Ziztu bizian irten dira. Nik esango nuke bigarren kaleko Mutrikuk jada aurre hartu duela zertxobait, eta 20 segunduak igaro dira. Estropada geraezina dugu hemendik aurrera, eta ea zer eskaintzen diguten bigarren txandan, infantil mailako bigarren txandan, irten diren, taldeak. Venga, neska, oso ondo, venga. Venga, animo! Venga, lasai Irati. Bueno, 2 minutura hurbiltzen ari gara, ondorioz Ziaboga gertu izango dute txanda hontan ari diren, taldeak. Eta ea, ze denbora markatzen dituzten, eta lehengo txandan, oriotarrek Ziabogan eta gero amaieran markatu dituzten, lortu dituzten, emaitza horiek hobetzeko posibilitatea daukaten. Hortxe. Mutrikuko neskak hortxe, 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 bigarren kaletik. Bai, alde dexentearekin hortxe lortu dute Ziaboga ematea. 5:33 gutxi gora berako behin behineko denborak. Eta ondoren lehen kalea, hirugarren eta oraintxe Ziabogan ahalegintzen ari diren laugarren, kaleko Ibaikakoak ere. Bere jardunean, berehala, denbora horiek, adi, ea denbora pixka bat gehiago daukagun, denbora horiek ikusi eta apuntatu ahal izateko. Ze gainera da sartzen zaigun eguzkiak ez digu erreztasun handirik ematen gure apuntitxoak eta hartzeko. Bete-betean bigarren luzean, sartuak ditugu ontziak. 3 minutu terdi estropadari hasiera eman zaionetik eta Mutrikuko neskak sendo ikusten ditugu bere jardunean. Ziabogako denborak. Hortxe Ziabogan. Getariak 2:41. Denborarik onena Mutrikuk, 2:35eko denborarekin, 2:41 bigarren postuan Getaria, ondoren 2:47ekin Zumaia eta 2:55ekin 2:55eko denborarekin Hibaikako neskak. 2:35 Getariak markaturiko, barkatu, Mutrikuk markaturiko denbora, txandako denborarik onena. Berriro ere haizea alde, neurri batean behintzat bigarren luze honetan, eta eskertuko dute. Abiadura, bai, antzematen da abiaduran, azkar xamar datozela txanda hontan, ari diren ontziak, eta sendotasun handiarekin ikusten ditugu Mutrikuko neskak, garaipena lortuko duten neskak zalantzarik gabe, jada alde ikaragarria ateratzen baitiete bigarren eta hirugarren posturako lehian ari diren beste bi ontziei, Getaria eta Zumaiari. Getaria nik esango nuke bigarren postuan datorrela, Zumaia hirugarrenean eta laugarren postuan Hibaikako neskak datozela. Ea, azken metrotan sartuak, ja, amaitu dituzte bere lanak, 5:02ko denborarekin, behin-behineko denborarekin, 5:02, eta hortxe, ja, getariarrak 10 bat segundo gehiago behar izan dituzte. Eta hirugarren postuan, hortxe ikusten ditugu. Ja, hauek ere amaitu dituzte bere lanak, 20 bat segundo gehiago behar izan dituztelarik, eta Hibaikakoak laugarren postuan datoz. Laugarren postuan, lanak amaitzen, animo neskak. Hortxe azken, ja, hauek ere amaitu dituzte bere lanak. 29 bat segundo gehiago behar izan dituztelarik. Garaipena behintzat, argi dago txandan, 5 minutu eta 2 segunduko denborarekin Mutrikuko lortu duela. Ea, eskaintzen dizkiguten azken denborak, eta jakin ahal izango dugu ze talde geratu den infantil emakumezkoen, mailan Gipuzkoako txapeldun, eta nola geratu den podiuna, eta gero bandera nork jaso ahal izango duen. Hori berehala izango dugu, eta bitartean, promesa mailako edo kadete mailako txandei ekingo zaio. Lehendabiziko txandan hiru talde izango ditugu mutiletan, Zarautz Tolosaldea eta Getaria. Denborak, Getariak Goazen denborekin. 5:14, Mutriku 5:14, barkatu, Getariak 5:14, Mutrikuk 5:03, Zumaiak 5:25 eta Hibaikak 5:42. Txapelduna Mutriku. Entzun duzue. Horiek izan dira denborak 5:03, Mutrikuk, markatu duen denbora, bigarren postuan, Getaria sailkatu da, 5:14ko denborarekin, 5:42koarekin, ez, 5:25koarekin barkatu, hirugarren postuan Zumaia eta 5:42koarekin, Hibaikakoak sailkatu dira, eta Gipuzkoako txapeldun, emakumezkoen infantil mailan Mutrikuko neskak sendotasun handia erakutsi zuten lehengo egunean ere, lehen aipatutako Legution eginiko topaketan, eta gaur ere baieztatu dute. Eta Euskadiko txapelketarako, talde sendo bezala, aurkezten direla, ez dago inolako zalantzarik aipatu dizuegu. Promesa mailako, kadete mailako, Gogoratu, bakoitzak bere kaletik sartu behar du. ontziak berehala izango ditugu. Lanerako prest, Zarautz lan kaletik, Tolosaldea bigarrenetik eta, barkatu, bigarren kaletik Zarautz, hirugarrenetik gauzak zehatz, aipatzeko ahaleginean, Tolosa hirugarrenetik eta Getaria laugarren kaletik hiru ontzi direnez, lehen kalea hutsik izango dugu, baina itxura zertxobait atzeratu egin diteke txanda honen hasiera, eten txiki txiki bat egingo dugu eta berehala jarraituko dugu zuekin San Pedron egiten ari diren Gipuzkoako txapelketa honen kontakizunarekin. Laugarren kaletikan. Musikaren itzalean, dantzalekua, musikaren doinua. Liskarretan laguntaz doa, musikaren doinua. Kategori bakoitzean zozer Erabaki anitzeko aukera sorta, emozio sortzaile jokoa doa, musikaren doinua. Everybody here is going to dance. And dance. Everybody in the world feels something that helps to know more about himself. In the freedom of this music, in the freedom of this simple music, in the freedom of this music, in the freedom of this simple music. 5 minutu gelditzen dira Federakuntzako saria hasteko Zarautz bigarren kaletikan eta Getaria laugarren kaletikan. Gogoratu bakoitza be kaletikan sartu behar duela. Irteera hartu dute Zarautz bigarren kaletikan eta Getaria laugarren kaletikan. Ba, bost eta azten. Bale, ba, listo. Hartu emanari ekin diogu, ze, ba, bueno, bitarte honetan eta eten txiki honetan, arraun munduko prestatzaile lagun eta hainbat agurtu eta azken orduko berritxoak eta komentatu, eta hortxe jardun dugu, baina gu gureari heldu behar diogu, eta gaurkoan Gipuzkoako txapelketa honetan gertatzen dena zuenganatzea da helburu, eta horretan ahaleginduko gara ahal dugun neurrian, hemendik aurrera ere. Gogoratu mutilen promesa mailako lehen txanda dugula jokoan, hiru ontzi lehian, Zarautz bigarren kaletik, Tolosaldea hirugarrenetik eta Getaria laugarren kaletik, hurrengo txandan San Juan, San Pedro, Orio eta Hibaika izango ditugula orden horretan, 1500 metroko eremuan irteera beste txandakoek ziaboga eman duten puntuan hartu dute. Ondorioz, 500 metroko eremu, San Pedroko eremuan bai gaude, San Pedroko badiot, San Pedron daukagu gure kokagunea. Bai, arrazoi jaso dugu bai informazio hori Tolosaldeak, ez duela irteera hartu, eta ondorioz, Zarautz eta Getariak eginikoa eskainiko dizuegu. Gu gure paperen artean eta gure jarraitu beharrekoen artean, momentu batzuetan, uretan gertatzen dena ere urruti xamar izan da, kosta egiten zaigu. Konturatzea hortxe, ziaboga bete-betean, zarauztarrak, haizeak dexente bultzatu ditu, ja, egin dute 2 minutu eta 6 segunduko denboran, buf, gogorra egingo zaie, orain, ekin dioten, luzea, haizea erabat kontran, arrotz, oso arrotz, gainera momentu honetan, getariarrak ere hortxe zertxobait estuago agian, baina hauek ere egin dute bere lana, 2 minutu eta 22 segunduko behin behineko denboran, berehala edo epaileek eskaintzen diguten bezain pronto, emango dizkizuegu edo ikusi ahal izango dituzue baita, denbora horiek. Baina lanean, bigarren luzean, bete-betean, bigarren luze gogor, gaurkoan gogor izango duten, honetan, zarauztarrak eta getariarrak, zarauztarrak izan ditugu lehendabiziko postuan ziaboga horretan, hortxe, bi zero bederatzi, eta Getaria bi bederatziko denborarekin bi hogeita bost. Zarautz eta Getaria bi hogeita bosteko denborarekin, bigarren postuan. Hori bai, aipatu dugu, zabal xamar, haizeak asko bultzatzen baizuen, ikusi dugula zarauztarren maniobra. Hortxe, 2 minutu eta 9, eta estropadaria zeraman zaionetik 3 minutu eta 18 segundo igaro dira, eta aurrera aurrera jarraitzen du gizonezkoen promesa mailako Gipuzkoako txapelketarako baliagarria den lehen txandan hiru ontzi behar genituen izan, baina azkenean, Tolosaldeak ez du parte hartu txanda honetan, eta Zarautz, Getaria, Getaria eta Zarautz ditugu lehian, eta gogoratu, ondoren beste txanda bat ere izango dugula, San Juan lehen kaletik, San Pedro bigarrenetik, Orio hirugarrenetik eta Hibaika laugarren kaletik deman lehian izango direla. Itxuraz, haize bortitz horrek zertxobait behera egin du, eskertuko dute bai, txanda hontan lanean ditugun bi batelak. Zarautzek, denbora alde dexentea kentzen zion. Ziaboga, lehen ziaboga horretan, bigarren, postuan, dijoazen getariarrei, eta goazen bai ikusten alde hori areagotzea edo laburtzea lortu duten, bizilagunen arteko lehia honetan ditugun, bi ontziak. Getaria Zarautz, Zarautz eta Getaria. Baleararen inguruan ez gara hasiko berba hitz egiten, ez gara hasiko eztabaidan, baten bat haserretu egingo delako, igual baita gogoratzearekin ere hortxe ja zarauztarrak eta. Urrutiago ditugunez, <laughs> itxurosoago, hemen ezin izan dugu ikusi lehendabizikoan izan dituzten arazoak. Ez dut uste, ze lehendabizikoan aipatu dugu haizeak arrotz jotzen zuela gogor eta haizearen indar horrek ere ez diela erreztasunik eman. Ziabogari ekiten hortxe getariarrak, pixkana, pixkana. Orain kontuz, <laughs> ibili beharko dira, ze haizea kontra izan da baliza behar bezala utzi ahal izateko, bai, baina itxuraz, arazorik gabe egin dute bere maniobra. Eta goazen ikustea. Zarautzen denbora 4:47, Getarian denbora 5:20. Ba, alde handi xamarra, 23 segundo, hain zuzen ere, bi ontzien artea. 4:47 Zarautz eta Getariak 5:20ko denbora behar izan bai dute bigarren maniobra burutu bete ahal izateko. Aldeak gero eta zabalagoak ondorioz. Azken luzeari, hirugarren luzeari ekin diote eta ez dakit eroso, behintzat sailkapenari dagokionez bai, eroso zarauztarrak eta lehen izan duten kaltearen parekoa ez da izango, baina behintzat laguntza izango dute azken luze honetan, lanean ditugun bi ontziak lanak aurrera eraman ahal izateko haizeak bultza egingo bai die. 23 segunduko aldea, zarauztarrek lehendabiziko postuan berak amaituko dituzte lanak, zeru eta lurrak nahasten ez badira eta ez dirudi hori esateko arrazoiak egon daitezkeenik. Hortxe, zarauztarrak jo eta zu azken txanpan sartuta. Bueno, momenttu bat hortxe, hortxe. Lanak amaitzen, 4:47 Ziabogan, talde hori bai, zabaltzea lortu dute zalantzarik gabe, ja! Amaitu dituzte bere lanak 7 minutu eta 8 segunduko behin behineko denborarekin. 7 minutu eta 8 segundo, eta buf, luze xamar egiten ari zaie. Bigarren postuan amaituko duten, getariarrek. 7:12. Bueno, nonbait kronometroekin, badago <laughs> arazotxoren bat, 5:12. 5:12, ez, ezin da izan, 7 minutuko denbora markatu bai dute, baina ze megafoniatik entzun dugun denboraren arabera, aldeak daude. Hortxe, ja, getariarrek ere amaitu dituzte bere lanak, 45 behin behineko denbora, berriro ere gogoratu, 45 segundu gehiagoko denbora markatuz. Berehala eskainiko dizkizugu denbora, epaileenak. 7:46. 7:46. Zarauztarren denbora. Ez dakit nik. <laughs> Hortxe, horiek bai denbora fidagarriak. Zarauztarrek 7:12, 7:46. Ez, getariarrek markatutako denbora. Garaipen sendoa, zalantzarik gabe, zarauztarrek 7 minutu eta 12 segunduko denborarekin markatutakoa, eta hori izango dute begitik jotako erreferentzi bezala hurrengo txandan irtengo diren bi, lau, barkatu, hemen bi izan ditugu, baina, lau izango ditugu hurrengo txandan lehian, San Juan lehen kaletik, bigarrenetik San Pedro Orio hirugarrenetik eta Hibaika laugarren kaletik. Gogoratu Mutrikuk lortu duela infantil mailako haurren mailako emakumezkoen mailan garaile izatea, eta haurren mailan, gizonezkoetan, mutiletan, Oriok lortu duela garaipena, eta bide batez Gipuzkoako txapelketa hurrengo txandarako ontziak prestatzen hasiak ditugu. Eta horrei ere berehala ekingo diogu. Promesa mutilen txapelketa jolastuko da. Lehenbiziko kaletikan San Juan, bigarren kaletikan San Pedro, hirugarren San Juan darrek bere Orioa eta herritik, gertuen dagoen kaletik irtengo dira. Ez dakit horrek bere eragina izango ote duen, ez urruti xamar, geratzen da, herria, behintzat, arraunlariek, ondo entzun, herritarren oihuak entzun eta bultza jasotzeko. moduan. 1500 metroko eremuan arituko dira hauek ere, eta ea, ontziak prestatu eta bere lanari ekin ahal dioten. Itxuraz, kanpoalde horretan haizeak zertxobait gehiago, eragozpen gehiago sortuko ditu, ze kosta egite zaie ontziak behar bezala lerrokatu ahal izatea. Ikusten duzue elkartutako jendetza, eta seguru nago, goiza aurrera joan ahala, hainbat estropada izango direnez, gero eta jende gehiago izango dugula, gainera eguraldia, altxatzea egin du, eguzkia gero eta gehiago eta nabarmenago berotzen ari zaigu, eskertzen dugu. Goizean goiz izandako bustialdiaren ondoren, motorrean etortzeko ausardia izan bai dugu. Ausardiak batzutan, ordaindu ere egiten dira, eta espero dezagun katarro handiren batekin ez ordaindu beharra izatea behintzat. Pixkana, pixkana, ikusten ditugu, batzuk epaileen, aginduetara nola ditugun, eta haizea berriro ere gora, eta berriro ere diot, kanpoalde horretan, Lezo aldetik, Lezotik gertuen, Oreretatik, Errenteriatik gertuen dagoen, irteera puntua izango da, kasu honetan, beste txandetan, Ziabogako balizak diren horietan, irteerakoa izango da, eta arazotxoak izango dituzte ontziak behar bezala lerrokatu eta behar bezala mantendu ahal izateko. Komeriak. Batzuk, itxuraz hobeto moldatzen ari dira besteak baino. Baieztapenak eskatuko ditu berehala epaileak. Eta bandera gorria jaitsita irtera emango zaio bigarren txanda honi. Gogoratuko dugu berriro ere, denbora dugunez, San Juan izango dugula lehen kaletik, San Pedro bigarrenetik, Orio hirugarrenetik eta Hibaika laugarren kaletik. Guk aurrean dugun pantailatxoan kokatuta dauden, ontziak nahiko lerrokatuak ikusten ditugu, baina jakina. Hemen, epailea izango da behar bezala eta metro bakarra alde batera edo bestea utzi gabe, baiezkoa eman behar duena. Ez datxa heltzen, irtera puntuan kokatzeko ahaleginean ditugun azkenak eta hortxe nik uste dut berehala eman ahal izango zaiola bigarren, txanda honei irteera, promesa mailako gizonezkoen Gipuzkoako txapelketa jokoan. Bai, erreferentzia ez da zuzen zuzena, epaileak erreferentzia garbiago eta zuzenagoa dauka, ontziekin lerrokatuta erabat izango baita, baina itxuraz behintzat eta hemendik jasotzen dugunaren arabera irteera hartzeko moduan ikusten ditugu lau ontziak. Gogoratu lehengo txandan zarauztarrak izan ditugula nagusi, 7:12ko denbora markatuta. Eta haizea berriro ere gora. Berotzen digun eguzkiak ere ez du nahikoa berotzen eta fresko hori nabaritzen da. Ederki babestuta etorri bagara ere. Ontziak. Hortxe, bai, bandera gorria, ja! Hasi zaigu, hasi zaigu. Ba, gazte promesa mailako gizonezkoen bigarren estropada dijoazen, San Juanen kaletik, San Pedro bigarrenetik, Orio hirugarren kaletik eta Hibaika laugarren kaletik. Lehia estuan eta hara goitik dronarekin daukagun ikuspuntu zoragarri hori eta gauzak dexente parekatuta, eh? Lehen metroetan normala den bezala, ez da? 20 segundoa jakina igaro dira, oraintxe 30 segundo ere igaro dira hasiera eman zaionetik, estropada geraezina hogeigarren segundu horretatik, eta hemendik aurrera dituztenak eta bi eman erabili beharko dituzte haizea alde momentu honetan, sendotzearen itxura behintzat ikusten diogunean palka txikiarekin ere ikusten ditugu ontzi batzuk, xaplanarekin, txapitolarekin, eta zipriztinak eta barrura ez sartzeko helburuan, baina gehiegi altxatu gabe, ze haizearen aurka gaurkoan danak nabarituko lituzkete. Ba, lehen minutua ederki igaro dute, eta nik esan nuke bigarren kaletik dijoazen, hirugarren kaletik barkatu, dijoazen oriotarrak. Ditugula estropada buruan. Gero hemen ere perspektiban ikusten ditugu kaleak eta batzutan engainagarriak ere izan daitezke, baina nik nahiko sendo ikusten ditut, edo behintzat hala iruditzen zait, lehen postu horretan, hirugarren kaletik ditugun oriotarrak gogoratu, kaleak errespetatu behar direla, behin eta berriz gogoratuko dizuegu baspa ere, gerta bai daiteke, kale, sartu beharreko kaletik ez sartuta, ba gero arazoak izatea, bai. Aipatu dugu oriotarrak aurretik zetozela, eta bai esatu dezakegula. Oraintxe 2 minutuak igaro dira, Ziabogan haizea kontra izan da ere ja, lan txukuna egin dute, 2 minutu eta 6 segundu behin behineko denbora, eta bigarren, hirugarren eta laugarren posturako aldeak oso estuak. San Juandarrak oso ondo irten dira Ziabogatik, lehen kale horretatik, nik esango nuke ondoren San Pedro, eta laugarren postuan Hibaikakoak ditugula. Berehala denborak ikusi ahal izango ditugu, eta iruditzen zait oriotarrek hobetu ahal izan dutela lehen luzean zaroztarrek markatutako, denbora hori. Eta estropada aurrera joan ahala, oriotarrek sendotasun hori baieztatzen ari direla, eta orain, haizearen kontra, lehen aipatu dugun, modu berean, Ziabagako denbora, galtzak bete lan. San Juan bi zero bederatzi, San Pedro bi hamar, Orio A bi zero bost eta Hibaikak bi hamabi. Bueno, ez dakit, entzun ahal izan duzuen hor, baina orain ikusi bai. Eta denborarik onena, 2 minutu eta bost segunduko denborarekin, Oriok markaturikoa izan dugu. Eta San Juan eta San Pedroren artean segundo bakarra, San Juan bi bederatzi, bi hamar San Pedro eta Hibaikak hamabi, bi hamabi. Eko segunduko denbora markatuta barkatu, 7 segundo gehiago behar izan dituzte oriotarrek baino. Aldeak ez dira horren zabalak, baina bai adierazgarriak, eta oriotarrek lehen paladatik, erakutsi dute, frogatu dute, oso sendo ekin diotela gaurkoari, eta bigarren eta hirugarren eta laugarren posturako gauzak oraindik ere erabakitzeke, gehien bat bigarren eta hirugarren postu horietarako bi pasaitarren arteko, borroka horretan, baina oraindik ere beste bi luze, o beste luze eta erdi bete beharko dituzte, eta gauzak ondorioz erabakitzeke. Zarautzek 4 minutu eta 57 segunduko denbora markatu du lehengo txandan, eta hori izango dute oriotarrek eta baita beste taldeek ere begitik jota hobetu beharreko denbora bezala, baina sendo eta fin ikusten ditugu oriotarrak, lehen postu horretan. Minutu erdiren bueltan izan beharko genituzke bigarren ziaboga puntu horretan, hortxe bai. Lau hogeita hamazazpi, behin behineko denbora bezala aipatuko dugu oriotarrek eginikoa, eta desente hobetuz zarauztarrek lehengo horretan eginikoa. Ja San Juandarrak San Pedrotarrengandik dexente aurretik eta, bueno, ba, bigarren posturako ez dakit lehia egon diteke, baina behintzat iruditu zait zertxobait hurbiltzea lortu dutela San Juandarrek. Goazen ikustea, azken luze honetan zer eskaintzen diguten, bigarren ziabogako denborak jasotzen ditugun bitartean, guk behin-behineko denbora eskaini bai dizuegu hirugarren ziabogan, eta ea zer eskaintzen digun azken luze honek. San Juandarrak jo eta zu datoz, ahalegin bizian, eta orain kaleek bere eragina ere izan dezakete haizea alde daukaten honetan, baina nik behintzat sendo xamar ikusten ditut oriotarrak. Denborak, Goazen San denborekin. Juan, 4.45, San Pedro, 4.51, Orio A, 4.38, eta Hibaikak 4.46. Hortxe dituzue denborak eta oriotarrek 4.38ko denborarekin. Sendo ikusi ditugu San Juandarrak 4.47, zazpi segundu gehiago behar izan dituzte. San Pedro hirugarren 4.51ko denborarekin eta 4.56ko denborarekin, laugarren postuan, Hibaikakoak. Alde erosoa esango dugu kakotxarteko erosotasun horretan, 7 segunduko alde hori bateletan alde esanguratsua baita, baina argi dago San Juandarrak ez dutela etsitzen, bueno, ez da besteak ere, baina San Juandarrak hortxe, begitik jota eta ahalegin bizian azken metroetan, baina nik uste dute oriotarrak lehendik ere lortutako alde horrekin eutsiko diotela zaletuen, biba eta oihuak. Ja, 6.50 behin-behineko denbora, 6.50 oriotarrek behin-behineko denbora. Ja, San Juandarrek ere amaitu dituzte bere lanak, zortzi bat segundo gehiago behar izan dituztelarik. San Juandarrek lortu dute nolabait, eustea eta, azken luzean ja, San Pedro eta ja, amaitu dituzte, barkatu, Hibaika eta San Pedrok eta Hibaika hirugarren eta laugarren postu horietan. Zalantzarik ez dagoena zera da, lehendabiziko postuan oriotarrek, amaitu dituztela bere lanak eta bigarren, postuan San Juandarrak sailkatu direla. Berehala, Gipuzkoako txapelketako, promesa mailako txapelketako emaitzak eskainiko dizkizuegu. Garaipen sendoa, iruditu zait, Denborak, lortu dutela. San Juan, 6.57, San Pedro, 7.11, Orio A, zazpi, 6.50, Orio A, 6.50, eta Hibaikak 7.14. Ikusten dituzu, hor, emaitzak, Oriok garaipen sendoa, nola lortu duen, San Juandarrak, biak izan dira 7 minututik jaistea lortu duten bakarrak, 7 segundora hortxe, lehen aipatu bezala, 6.57ko denborarekin, San Pedro hirugarren 7.11ko denborarekin, 21 segundo gehiago behar izan dituztelarik, eta segundotxo batzuk gehiago behar izan dituzte lanak amaitzeko Hibaikakoak laugarren postuan. Ondorioz, Orio, gizonezkoen infantil mailan, gertatu bezala, Gipuzkoako txapelketa lortzea erakarri dute, edo lortu dute maila honetan, promesa gizonezkoen maila honetan, 1500 metroko eremuan, lehiatzen duten honetan. Ondoren, emakumezkoen mailari ekingo zaio lehen txandan, Getaria, Hibaika eta Hernani izango ditugu bi, hiru eta laugarren kaleetan hain zuzen ere, eta ondoren Tolosaldea, San Juan Zumaia eta Mutriku bigarren txandan. Ea ez den askorik luzatzen bigarren txanda honen, barkatu, beste, maila honetan izango dugun estropada, promesa mailako emakumezkoen mailari buruz ari bai gara, Gipuzkoakoak amaituta, Gipuzkoan aipatu dugu Oriok, garaipena oraintxe lortu ahal izan duela, ikusi ahal izan duzue zuzenean. Gipuzkoako txapelketako emankizun honetan. Eta ea, gaur estropada eremua ere ederki ikusten duzue, Pixeleko lagun trebek eginiko lanari esker, erreferentzi bezala ere iruditzen zait eskertzekoa dala, Pasaiako kai honetan zertxobait gehiago ezagutu ahal izatea eta erreferentziak jaso ahal izateko, ahalegin horretan. Ea ontziak lerrokatzen hasten diren eta guk ere jarraituko dugu gure kontakizunarekin berehala. Modo lazo. Hemendik 4 minutura Federakuntzako saria neska promesak. Getaria bigarren kaletikan, Hibaika hirugarrenetikan eta Hernani laugarrenetikan. Goiza pixkana aurrera doa eta gu ere horretan ahalegintzen ari gara gure kontakizunean. Promesa mailarekin jarraitzen dugu, baina hurrengo bi estropadak emakumezkoen mailako estropadak izango dira. Gizonezkoetan gogoratu oraintxe ikusi dugun moduan hori lortu duela garaipena eta irteera hartu dute. Irteera hartu dute. Getaria bigarren kaletik hirugarrenetik, Hibaika eta Hernani laugarren kaletik. Eta 1500 metroko eremuan, berriro ere gogoratu, Lezo aldetik gertuen dauden baliza horietatik, Ziabogako baliza horietatik, denok ulertu dezazuen irteera hartu dute. 20 segundoak igaro dira, bai, inolako arazorik gabe, estropada gera ezina dugu. Eta hortxe ikusten ditugu bere lehian, emakumezkoen promesa mailako ontziak, lehiakideak hain zuzen ere, eta nik esango nuke getariarrak izan daitezkeela momentu honetan estropada buru, baina gerturatzen dijoazen neurrian hori baieztatu eta zehaztu ahal izango dugu, eta ziaboga eman bezain pronto baita erreferentzi zuzenak ditugularik. Alboetako bi kaleak itxuraz nagusi, Getaria eta Hernani, Hernani eta Getaria, eta Hibaika zertxobait atzeratuagoa ikusten dugu lehen luzenoetan, minutu eta erdi igaro denean irteera hartu dutenetik. Gero eta gertuago gu gauden kokagune honetatik, minutu erdi inguruan izango ditugu ziaboga puntuan, eta ea nola moldatzen diren, haizeak behera egin du nabarmen, eta itsasoak ere itxuroso kai barruan dagoen estropada eremu honetan eguzkia, nagusitzen ari den honetan. Ia 2 minutu igaro dira irteera hartu dutenetik, eta ziabogarako prestatzen berehala ikusiko ditugu emakumezkoen promesa maileko lehen txandan ditugun ontziak, eta hortxe, laugarren kaletik ditugun hernaniarrak. Luze, luze! Hortxe, ja, egin dute bere ziaboga, getariarrak ere hortxe, ja, hauek ere egin dute berea, eta hibaikakoak, azken bi paradak, hortxe ontzia gurutzatuta, hortxe, ja, egin dute hauek ere berea, Hernanikoak ondorioz lehendabiziko postuan, eta berehala eskainiko dizkizuegu erreferentzi epaileek emandako denbora horiek. Hauek bitartean berean jarraitzen dute eta eskertuko dute bai haizeak, behera nola egin duen gozatzea momentu honetan gozatzen ariko bai dira lehen txandetakoekin, alderatuta. Estropada nahiko erabakita ez dakit esan ditekeen, baina postuak desente kokatuta, behintzat hirugarren postuan dijoan Hibaikarekin ez dago inolako zalantzarik. Hortxe ditugu denborak, Hernanik 2:22, bost segundo gehiago Getaria hirugarren eta 2:34ko denborarekin 12 segundo gehiago izan dituzte Hibaikakoek. 2:22 Hernanikoek markatutako denborarik onena maila honetan. Luze, bigarren luze, erdi puntu horretara hurbiltzen ari dira, eta ez dirudi aldaketa handirik dagoenik. Postuak nahiko erabakita, eta gogoratu ondoren beste lau ontzik lehiatuko dutela promesa emakumezkoen maila honetan. Tolosaldea lehen kaletik izango dugu, San Juan bigarrenetik, Zumaia hirugarrenetik eta Mutriku laugarren kaletik. Ara arraunlarien lana zeinen ondo jarraitu daitekeen gaur eguneko tresneri hauek, dronek eskaintzen diguten ikuspuntu horretatik arraunaz gozatzeko moduko imaginak bai dira gure iritzi apalean jakina. Hiru laurden edo estropada eremuko hiru laurden bete dituzte eta denbora gutxian minutu erdiren bueltan edo ziaboga puntuan izango ditugu txanda hontan ari diren hiru ontziak. Gogoratu Hernani izan dugula lehen ziaboga puntu horretan erreferentzirik onena markatu duen ontzia eta eusten ari zaiote. Hortxe, nik uste dut gu gauden kokagune honetatik behintzat ikusten denaren arabera egin dutela bere maniobra, eta ondoren lehen kaletik, lehen kaletik, lehen kaletik, ja, hauek ere egin dute berea getariarrek bigarren postu horrei eutsita, eta Hibaikakoak gurutzatu dituzte, baina oraindik ere Ziabogarako zertxobait behar dute. Ba, suposatzen dugu Hibaikakoak, Ziaboga bezain pronto, hortan ari dira Oreretako neskak. Hortxe, ja, nik uste dut egin dutela, eta berehala jasoko ditugu epaileek, eskainitako denborak, hiru ontzi hauek markatutako denborak hain zuzen ere. Hibaika A, 5:31. Hortxe dituzue denborak. Getaria, Eta lehendabiziko postuan, barkatu, Hibaikak Hernaniko neskak, 5:23, 5:47, hirugarren postuan Hibaikak, Getaria bigarren postuan, 5:31ko denborarekin. Eta aldeak ez dira zabaldu, edo ez gehiegi Hernani eta Getariaren artean, hain zuzen ere 8 segunduko aldea, 7 ziren, lehendabiziko ziabogan markaturikoak. Ba, hirugarren azken luzean sartuta ditugu hiru ontziak, eta ikusi behar lortuko ote duten getariarrek alde hori laburtzea, baina hasieratik nik uste dut nahiko sendo ikusi ditugula, eta alde horiek mantendu nola egin diren bigarren luzean ikusita, ba, Hernanik lortu dezakela txanda hontan garaile izatea eta gaurko orain arteko denborarik onena markatzea. Laugarren kaletik datozen Hernaniarrak. Azken txanpan berehala izango ditugu. 7 minutu eta erdi bete dira estropadari zera eman zaionetik. Haizeak aipatu behar dugu bai dexente behera egin duela eta guztiok eskertuko dugu, baina gehien bat lanean ditugun taldeak. Hortxe azken hiru paladak ja amaitu dituzte bere lanak, behin behineko denbora 8 minutu eta 2 segundo. Eta getariarrak bigarren postu horretan ja hauek ere amaitu dituzte bere lanak bigarren postuan. Espera que acabe. Hibaikakoak oraindik ere metrotxo batzuk falta dituzte. Baina itxoin pixkat, bukatu arte. Azken metroak, hauek ere azken txanpan erritmo zertxobait bizitzen. Ahalik eta denbora gutxien galtzeko helburuarekin. Ja, amaitu dituzte hauek ere bere lanak, 44, hiru, lau segundo gehiago behar izan dituzte hirugarren postu horretarako. Ea denborak berehala jasotzen ditugun eta jakingo dugu hurrengo txandako ontziek zein izango duten hobetu beharreko denbora. Denborak Hibaika Getaria 8:13, Hibaika A 8:46 eta Hernani 8:02. 0:02 gaurko orain arteko denborarik onena. Eta 11 segundo kendu dizkiete bigarren postuan sailkatu diren getariarrei. Aldea pixkana, pixkana, luzez, luze zabaltzen joan dira, zabaltzea lortu dute. Eta, lan txukun egin dutela, ez dago inolako zalantzarik, eta zoriondu beharreko emaitza lortu dute. 8 minutu eta 2 segunduko denbora hori markatuta. Ontziak prestatzen hasiko dira berehala, itsasoko epaileen aginduetara jarrita. Tolosaldea lehen kaletik, San Juan bigarrenetik, Zumaia hirugarrenetik eta Mutriku laugarren kaletik, promesa emakumezkoen mailako Gipuzkoako txapelketarako estropada baliagarria izango den hori lehiatu ahal izateko. Eta amaitu berria dugun lehen txandan, promesa emakumezkoen mailako lehen txandan, Hernanik lortu du gaurko denborarik onena, orain arteko denborarik, behin behineko denborarik onena markatzea. 8 minutu eta 2 segunduko denborari esker. Errepikapenean hortxe ikusten dituzue bata eta beste nondik norakoak, eta horrekin ere gozatu dezakegu. Hemendikan 5 minutura, promesa neskan txapelketari Entzun duzue. emango diogu hasiera. 4-5 minutu gehiago behar izango dituztela epaileek, antolakuntzak hurrengo txandari ekin ahal izateko. Berehala jarraituko dugu zuekin. Eta Mutriku laugarren kaletikan. Gogoratu bakoitza bere kaletikan sartu behar duela. Oso ondo, mutilak? Aparte iparra ematen du. Zerbait behar duzue, utzi? Zerbait behar? Bueno, ba, hementxe jarraitzen dugu, eta gu ere epaileen aginduetara, inolako zalantzarik gabe, eta txandari hasiera ematen zaio bitartean, ba, bueno, pasaia inguru honetako imajin eta, bueno, gauza ikusgarri batzuk ere jarraitu ahal izan dituzue baita atetxoak, itsasoan, igerian ere. Bueno, katuak izaten dira, internet bidez askotan ikusten ditugunak, baina hemen Pasaian ahateak eta kaiaren eta itsasoaren inguruko aberetxoak. Eta abereak ez, lanerako prest ditugu gure arraunlariak emakumezkoen mailan ari gara, promesa mailako bigarren estropada, Tolosaldea lehen kaletik, San Juan bigarrenetik, Zumaia hirugarrenetik eta Mutriku laugarren kaletik. Hernanik lortu du lehen jokatutako txandan denborarik onena, 8 minutu eta 2 segunduko denbora markatuta, eta ontziak nahiko lerrokatuak ikusten ditugu. Bandera gorria, ja! Hasi zaigu bigarren estropada hau. Promesa mailean gizonezkoak izan ditugu, gizonezkoetan oriotarrak izan ditugu garaile, hartu dute, eta emakumezkoen bigarren txanda ere lehia jokoan, eta 20 segunduak igaro dira, estropada gera ezina dugu hemendik aurrera. Gertatzen dala ere, Tolosaldea lehen kaletik, San Juan bigarrenetik, Zumaia hirugarrenetik eta Mutriku laugarren kaletik. Eta, alde laburrak, oraindik ere denbora gutxi igaro baita irteera eman zaionetik. Berriro ere haizearen indarraz eta abiaduraren aipamena egin behar dugu. Zertxobait gora egin ote duen susmoa badugu, baina ez, lehen izan den haize arrotz eta deseroso horrekin parekatu daitekeen haizerik. Eta itxuraz, Pasaialdeko, San Juan aldeko kaleetatik datozen ontziak izan litezke, agian abantaila pixka bat kentzen dietenak bere aurkariei. Hala joango dira guzti horiek argitzen, gogoratu, lehengo txandan Hernanik lortu duela denborarik onena markatzea, hasiera hasieratik berak izan ditugula estropada buru, eta guk daukagun erreferentziaren arabera agian izan liteke kasu honetan bigarren kaletik datozen San Juandarrak zertxobait aurretik izatea. Bigarren posturako agian gauzak zertxobait parekatuagoak, baina guk alboz kokatuta gaude, estropada eremu hau San Pedrotik jarrita, zailtasun hori ere badu erreferentziak hartzeko. Ziaboga barruan egon arte ia engainagarriak izan bai daitezke. Bai, eta hortxe ikusten ari gara laugarren kaletik datozen mutrikuarrak itxura, baina zertxobait gertuago ere badaudela. San Juandarrak lehendabiziko postuan, ja San Juan, eta ja, ja, eta ja. Gauzak ez du gehien bat hirugarren eta laugarren postuetarako. San Juandarrak aurretik, harrokeria handirik gabe, baina aurretik ikusi ditugu, eta mutrikuarrak bigarren postuan, eta borroka estua Tolosaldea eta Zumaiaren artean. Aldeak hala eta guztiz ere ez dira bat ere zabalak, eta harrokeri gutxi paladaz palada jarraitu beharko dute bere jardunean. Txanda hontan ditugun ontziak berehala erreferentzi eta denborak jasoko ditugu, denbora epaileek eskainitako denborak. Lehendabiziko postuan Ziabogan San Juandarrak izan ditugu hortxe. San Juandarrek 2:13ko denbora markatu dute, bigarren Mutriku 2:16, 3 segundu gehiago, beste 3 gehiago, 2:19ko denborarekin Tolosaldea, eta Zumaia laugarren postuan 2:20ko denborarekin. San Juan estropada buru 2 minutu eta 13 segunduko denborarekin, baina bai, ikusi entzun ahal izan duzuen moduan, harrokeri handirik gabe ze lau ontziak 7 segundoren bueltan bai ditugu. Lehengo txanda baina dexente parekatuagoa, orain jarraitzen ari garen bigarren hau, promesa mailako Gipuzkoako txapelketa jokoan, bigarren luzean sartuta lau ontziak, 3 luzetara jokatzen den estropada, 1500 metroko eremuan, eta lehendabiziko erreferentzia baliagarri horretan, eta dexente, hobetuz, lehengo txandan Hernanik markatu duen denbora, 2:13ko denborarekin lehen postuan bete bai dituzte lehendabiziko 500 metroak San Juango neskek. Kasu hontan iruditzen zait baita ez direla haserretuko batelerak hauei ere deitzen badiegu, Pasai Donibaneko batelera famatu haien ondorengoak. Eta ez nago bakarrik aipatzen, urte batzuk direla ikusi genituen nagusitasun erabatekoa izan zuen trainerua, baizik eta benetako batelerak izan ziren historiko haiek. Eta bestela Napoleonen. Soldaduei galdetu. Histori esanguratsuak bai daude. Bueno, goazen guk historiak alde batera uztea, ze historia egiteko prest ditugunak, historiak Gipuzkoako txapelketa lortuta, jakina, ba, txanda hontan ditugun lau ontziak, hortxe, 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 ikusten dugu gurutzatuta San Juango ontzia, Xabal xamar joan zaie, hala eta guztiz ere metro batzuk oparitu dituzte, baina eske kanpoalde horretan dagoen haizeak, ba, gauzak, mugimenduak, ziurtatzea behartzen ditu lanean, ari diren ontziak. San Juandarrak lehendabiziko postuan, mutrikukoak, bigarrenean. Berehala eskainiko dizkizuegu denbora baliagarri horiek. Epaileek eskainiko dizkiguten, eskaini bezain pronto. Baina San Juandarrak sendo ikusi ditugu bigarren luze hontan ere eta aldea zabaltzea, areagotzea lortu dutela iruditzen esatea ez dela ausardia handiegia eta arraun sendo eta gogotsu ikusten ditugu. Ba hortxe, denborak 4:58, 5 minututik beherako denbora bakarra San Juandarrak lorturikoa izan da. Mutriku bigarren, 5-7 eta 5-8 alde estua bigarren posturako Tolosaldearekin eta laugarren postuan Zumaiarrak 5:19ko denborarekin, 4:58. Denborarik onena, San Juandarrek lortutako denborarik onena, eta nagusitasun hori sendotzen ari direla, ez dago zalantzarik. 8 eta 9 segundo kentzen bai dizkiete bigarren eta hirugarren, postuetan sailkatutako ontziei. Azken luzean ikusten ditugu, eta erreferentzi bezala iruditzen zait baita nahiko esanguratsua badala, 5 minututik behera denbora markatzea lortu duten txanda hontako ontziei dagokionez lortu duten bakarrak izan ditugula lehendabiziko postuan iritsi diren San Juandarrak. Azken luzearen erdia ere bete dute, eta gaurko garaipen honekin daramaten aldearekin, gozatzen amaitzen ari dira bere lanak San Juango Pasai Donibaneko promesa maileko neskek. Hortxe, hortxe. Berehala. Ja, amaitu dituzte bere lanak 7 minutu eta 27 segunduko denborarekin. Ja! 8 segundo gehiago behar izan dituzte, ja! Aldea zertxobait gehiago behar izan dute Tolosaldeko neskek, hirugarren postuan amaitu dituzten lanak amaitu dituzten Tolosaldeko neskek, baina garaipen sendoa lortu dute San Juandarrek 7:27ko behin-behineko denbora horrekin, ja! Laugarren, postuan amaitu dituzte bere lanak zumaiarrek, eta garaipena lortu dute San Juandarrek berehala denbora epaileek eskainitako denborak eskainiko dizkizuegu. Ospatzen, elkar besarkatzen ikusten ditugu San Juango promesa maileko neskak. Bai, bai, ederki ari dira ospatzen, eta ez da gutxiagorako Gipuzkoako txapelketa bat irabazita. Eta gainera, San Pedro antolatuta bada ere, Pasaian hain zuzen ere. San Juan, 7, denbora horiek berehala eskainiko dizkizuegu. 7:57, eta Mutriku 7:30. 7:34 Mutriku. Berriz esango dut, Tolosa 7:58, San Juan 7:36, Zumaia 7:57 eta Mutriku 7:34. Entzun duzue eta ikusten ari zarete, lau ontziek lortu dutela 8 minututik beherako denbora markatzea, denborarik onena San Juandarrek 7:26ko denborarekin bigarren, postuan, Mutriku sailkatu da, eta, aldea gainera azken luzean mantentzea lortu dutelarik. Eta ondoren Zumaia Ez, barkatu, ondoren Tolosaldea sailkatu da, 4 segundo gehiago behar izan dituztelarik, hirugarren postuan eta laugarren postuan Zumaia 7:57ko denborarekin. San Juandarrak, Gipuzkoako txapeldun emakumezkoen promesa mailan. Zorionak! Sonríe, Iraia, sonríe! Zorionak. Sí, pero ya va a ir a por Cuba. Ondoren, juvenil mutilen txapelketa jolastuko da. Lehenbiziko kaletikan Getaria, Zumaia bigarren kaletikan, San Pedro hirugarren kaletikan eta San Juan laugarren kaletikan. 5 minutu gutxi gora behera hasiera emateko. Gogoratu, bakoitza bere kaletikan sartu behar duela. Juvenil mutilak txapelketa, Iraia lehenengo kaletik, Zumaia bigarren kaletik, San Pedro hirugarren kaletik. Irteera azkarra izango da. Irteera azkarra izango da. Hey, bai, eh? Irteera eman zaio juvenil mutilen txapelketari, lehenbiziko kaletikan Getaria, bigarrenetik Zumaia, hirugarrenetik San Pedro eta laugarrenetik San Juan. Venga. Bat, bi, hiru. Bueno, ba, etentxoa hartu behar izan dugu, baina hemen etenik gabe, 5 minutu bat atzeratuko zela, baina azkenean gogotsu. Eta lanean ditugu minutu eta erdi betetzear Gipuzkoako gizonezkoen txapelketari, juvenil mailan txapelketari ekin zaionetik, eta hemen txanda bakarrean izango ditugu. Eskerrik asko, Elias, Euskadiko Federazioko eta lehen Gipuzkoako Federazioko eta epaile jauna, ur botiltxoa ekarri digu, eskertzekoa, ze orain arte bakar bakarrik egon gara, baten bat, iritsi behar zuen gurekin, gogoratzeko, berehala agurtuko dugu txanda jokoan, eta Ziabogatik, gero eta hurbilago ditugun bitartean berehala ekingo diote, eta Ziaboga aipatuta, berehala ekingo diogu Elias Arruebarrenarekin, solasaldi txiki bateri. Gauzak oso parekatuta eta harrokeri gutxi. Ea epaileek eskainiko dizkiguten denbora horiek zer dioten, baina argi dago lehia estua, juvenil mailako lehen txanda hontan ikusten, gozatzen ari garena. Ea denborak berehala jasotzen ditugun, baina polita eta parekatua doa bai. Esango nuke orain arte ikusi ahal izan ditugun estropadetan parekatuena izan dela. Behintzat, lehendabiziko luze hontan ikusi ahal izan duguna. Getariak 2.14, Ea denbora horiek. 2.13, San Juan, Ba, ikusten duzue, 2.11, 2 segundoren bueltan lau ontziak, San Pedro eta San Juan 2.11ko denborarekin markatu dituzte denborarik onenak, hirugarrena Zumaia, baina 2 segundora, 3 segundora Getaria. Elias Arruebarrena jauna, ez, eguerdi on oraindik, ez da? Bai, eguerdi on. Eguerdi on, eta gainera momentu hontan ederra dago, ni etorri naizenean bustialdi polita jaso dut, motorrean etortzea ausartu naizelako, baina bueno, holakoak gertatzen dira, ausardia pixka bat daukazunean. Kontua kontu gureak alde batera utzi behar ditugu, Gipuzkoako beste txapelketa bat, eta gainera, berriro ere, arraunzaletuei eskaintzeko esfortzua egin duzue eta internet bidez, YouTube bidez, jarraitu dezakete estropada, eskertzekoa, zalantzarik gabe, Gipuzkoako Federazioari, Euskadiko Federazioari, eta ze iruditzen zaizu ikusten ari garen hau? Bai, egia esan, zuk hasi duzun moduan, gaurko eguraldia pixkat kaskarra zirudien, baina egia esan, haizetsu, baina eguraldia ondo eguzkia atera zaigu, eta justo momentu hontan juvenilen mailako estropada honetan, ikusten ari gara nahiko parekatuta dabiltzala, eta nivel handiko txanda bat ikusten ari gara, ezta? Bai. Aipatu dut, orain arte ikusi ditugun estropada guztia kontuan izan da, parekatuena izaten ari dela, oraintxe bigarren ziabogan izango dugun ziaboga eta estropada hau lan erdietan, itxuroso, aldeak zertxobait areagotu egin dira, baina harrokeri gutxi lehendabiziko eta bigarren posturako hortxe San Juan eta San Pedro, segundo baten bueltan, hirugarren postuan, Getaria hortxe ziabogan ere ikusten ditugu, eta Zumaiarrak ere laugarren postuan, baina lehendabiziko posturako alde benetan estuak, segundu bat, bi segundura ez dute uste iritsiko denik elkarren arteko aldeak, gero saltotxoa dago, eta hirugarren eta laugarren posturako urruti ez badaude ere, alde pixka bat, nahiz eta lehendabiziko kaletik ikusi dugu Getariak oso lan txukuna egin duela, eta lehen posturako lehia horretan jarraitzeko ahaleginak eta bi egiten ari direla, Pasaiako bi ontzi horiengandik ahalik eta gertuen mantendu ahal izateko. Elias? Bai, pixka bat atzoko berdina ikusten ari gara, ezta? Atzo bai San Pedro eta San Juan beraien artean azkenean helmugan 3 segunduko tartea izan zuten, eta hor ere, ba, nor baino nor, hor dabiltza. San Juanek 4.28, segundotxo bat gehiago San Pedrok 4.29, ondoren Getaria 4.35eko denborarekin 7 segundo gehiago behar izan dituztelarik, eta Zumaia laugarren postuan 10 segundora San Juandarrengandik. Baina lehendabiziko posturako argi dago lehia bizia dagoela, eta oraindik ere getariarrei itxaropen pixka bat emango diogu bere traineruaren antzera, esperantza, ze hauek ere lehendabiziko postutik ez daude urrutiegi. Ez, orain hemen lanerditan, 7 segundu, oraindikan estropada badaukagu, eta ahaleginetan jarraituko dute, seguro. Aizu eta eskertzekoa, nahiz eta gure esku ez dagoen, haizeak behera egiteaz, ez lehendabiziko txandetan, buf, benetan arrotza izan da haizea kontra zutelarik lan horrei ekin ahal izatea. Bai, nik uste infantil mailako estropadak ikusteko, haizea oraindik ez duela oso gora egin, baina gero kadete hau promesaiekin, bai, lanak izan dituzte aurrera joateko eta estropada burutzeko, baina egin dituzte bere ahaleginak eta beraien lanak ere, eta oso ondo aritu dira baita. Eta tokatzen denean, eta tokatzen den moduan dantza egin behar da, eta kasu honetan haizearen aurka egin behar denean ere, horrei aurre egin behar zaio. Eta orain ikusten ari gara nola aurre egiten ari zaieten, bai, Gipuzkoako txapelketarako lehian ditugun gizonezkoen mailako ontziak San Juan, San Pedro, San Pedro eta San Juan atzoko estropadan gertatu bezala hortxe, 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 eta esango nuke San Pedrok lortu duela orain, ez. Epaileek esango digute, nork markatu duen denborarik onena, Getariak ere hortxe ikusten dugu, eta Zumaia laugarren postu horretan. Azken paladaraino itxura guztien arabera mantenduko da lehia hau, eh? Bai, antza denez hirugarren postua eta laugarrena bai markatuta daudela, eta ez beharrik ez baldin badago behintzat, hirugarren Getaria eta laugarren Zumaia izango dira baina hor aurreneko postuarekin hor ikusten ditugu lehian bata besteren ondoan eta Jo eta zu. Bai. Jo eta zu, eta palada bakarra ezin erlaxatu. Ea, nahiz eta azken emaitzarako ez den baliagarria izango, baina ea ze denbora pasatzen dizkiguten hirugarren ziaboga hortan markaturikoak. Baina hemen begirik kendu gabe ikusten ari garena azken luze honetako lehia dugu, Azken luze honetako lehia horretan palada bateko aldea ikusi izango baita. San Juanek 6.50, 6.51 segundu bat San Pedro aurretik. Bueno, zu hirugarren postuan 7.01 Getaria, 11 segundu gehiago San Juandarrek baino, eta Zumaiak 7.9, 19 segundu gehiago behar izan dituztelarik San Juandarrek baino. Baina horiek erreferentziak besterik ez dira, hemendik aurrerakoak izango bai dira, baliagarriak Gipuzkoako txapelketarako. Bai, Elias. bai, nik esango nuke hor San Pedro gerra galanta ematen ari dela, eta ez dakit aurrera altuko Niri iruditu zait ziabogan, zertxobait hobeto moldatu direla edo, eta aurretik ateratzea lortu ote duten. Ondorioz orain arraunean, erakutsi beharko dute bai batak eta bai besteak, nor baino nor dugun aurretik. Bai, hor goitikan ikusten ditugun irudiak, bai, oso parekatuta. A ber, hor, bateleko tosta bat. Jo, ez dakit ba, hortxe. A ber, hor Bueno. Zirraragarria benetan, bueno, nola nabaritzen dan Elias ere epaile izan dugula. Izan dugula eta dela, oraindikan. Bueno, gauzak argi utzi behar dira. A ber, San Pedro, San Juan, San Pedro, San Juan, San Juan, San Juan, San Pedro, San Pedro, San Pedro, San bai, San Pedro. Bai, Bai, San Pedro esango nuke. bai. Segundu batera ez da iritsi, baina ikusgarria, baina nik esango nuke San Pedro dugula Gipuzkoako txapeldun 2026 honetan. Bai, hemen hirugarren posturako Getaria, esan bezala, ja markatuta zegoen, hirugarren izango zutela, eta hor ja Getaria, Getaria eta Zumaia lanak. laugarren postura. Eta orain arte izan diren estropadetan berriro esan behar dugu, alderik laburrenak izan ditugu lau ontzien artean. Ba bai, pixka bat ikusten da nibela gora dijoala eta berdintasunak ere, bera, horren muga, bai, San Pedro esango nuke, a ber epaileak zer esaten duten, baina antza denez, bai, San Pedro. Bai, nik uste dut erreferentzi. Argi ikusten da behintzat. Hortan behintzat ez dugu hanka sartu. Baina lasai oraindik ere kontakizuna geratzen baitzaigu eta Ni noizean behin aldarrikatu ere egiten dut hanka sartzeko eskubidea. Ba, Elias, eskertzen dizugu estropada hau jarraitu izana gurekin, eta orain zure betebeharren arabera gurekin izatea asko eskertzen dizugu, baina ez dizugu hemen katiatuko. Bueno, hemen gustura gabiltza, badakizu, Bale, eta babes pixka bat ere badugu, askorik ez, baina eskertzen da zuen laguntza ere, ba, bueno, ba, emanaldi hauetan, ba, solaskidean eta ibiltzea, eta, bueno, pixkat, ba, honera etortzerik ez dutenentzako, ba, bueno, ba, irudiak eta kontakizuna eman ahal izatea. Seguru izan arraunzaleek ikaragarri eskertzen dutela, Gipuzkoako federazioak, Euskadiko federazioak, eta azken urtetan egiten ari zareten esfortzua, ba, estropadak leku guztietatik jarraitu ahal izateko. Ba, 9:04 denborarekin San Juandarrak garaile. Ah, San Pedrotarra garaile, San Pedrotarra garaile. Ez, ez. Ea? San Juan markatzen dute hor, baina ez da. Behintzat gu dugun erreferentzia ikusita, bueno, baina hemen, bai, bai, ba, bueno, aizu, Ba, hola izango da. jarritako emaitza, baina, bueno, ez dakit. Ba, igual hanka sartzea izan dugu, Manu, ez dakit. Bueno, Behar bada badakizu. Ño, eta ni esaten behingoz asmatu dugula. Helmuga erreferentzia, ba, a ber hor epaileek non hartu duten, ze normalean ez da justo boiarekin hartzen, ze, bueno, haizearekin eta pixka eta aurrera edo atzera mugitu daitezke. Bai. Eta ez dakit non hartuko zuten bai epaileak beraien erreferentzia. Bai. Eta behar bada zertxobait aurrera egongo litzakeen da. Ez, ez, behar bada ez, horrela behar du izan. Begira, orain zuzendu egin dizkigute denbora. Bueno, ba, orduan berriro ere. 9:03.93 San Pedrok markatu duen denbora eta, ba, ehuneneko gutxi gehiago behar izan dituzte 9:04.17ko denborarekin San Juandarrak bigarren, hirugarren postuan 9:27ko denborarekin Getaria eta Zumaia 9:30ko denborarekin. Laugarren postuan A zen mugaratzea, eztabaida eta guzi, eta aizu, estropada gozatzeko modukoa, disfrutatzekoa izan dugu. Bai, oso nivel handikoa eta oso polita. Eta, bueno, nik uste, hau, esaten den bezala zuzeneko gauzak izan direla, eta, bueno, azkenean oso azkar eta ahalik eta azkarren denborak emateko, eta, bueno, ba, hor sartzerakoan, ba, behar bada hanka sartzeren bat edo egon zitekeen, edo Bai, guk gure ahaleginak egiten ditugu, baita epaileek ere, eta aizu, ba, gorabeherak ere sortu daitezke, guztiok gara aita eta amaren semeak, kontua kontu. Orain bai, San Pedro, Gipuzkoako garaile, aurtengo lehen txapelketa lortu dute San Pedrotarrek, San Juandarrak bigarren, eta hirugarren postuan Getaria. Sailkatu da gizonezkoen juvenil mailako estropadan. Ondoren emakumezkoena izango dugu, eta bertan Hibaika izango dugu lehen kaletik, Tolosaldea bigarrenetik, Zarautz hirugarren kaletik, eta hemen ere San Juandarrak izango dira lehian, laugarren kaletik. Berriro aipatu behar dut estropada ikusgarria izan dela. Estropadaren bi lehendabiziko luzeetan San Juandarrak lehendabizi alde txikiarekin, baina hortxe ikusi ditugu, eta azken ziaboga iristear zeudela, San Pedrotarrek oso ondo moldatu dira, eta eutsi ahal izan diote hirugarren azken luze horretan, laugarren luze horretan, lehendabiziko postuari, eta lehia eta borroka estu horren ondoren ehuneneko eskas batzuk izan dira erabakiorrak, eta San Pedrok lortu du Gipuzkoako txapelketa juvenil mailan etxean eskuratzea, horrek daukan, ba, ospearekin eta gozotasunarekin. Bai, hori esan behar nizun, biak etxean dabiltzala, lehiatzen, azkenean San Pedro, San Juan, bertan Pasaiako portu honetan. Kantak dioen bezala San Pedro kontra San Juan. Eta seguruenik, ba, bueno, hor korronteak eta, bueno, dauden guztiak oso ondo ezagutzen dituztela, eta, bueno, ahalik eta hobekien erabili dituztela beraien jakituriak eta, bueno, ba, lortu dute, ba, beraiek aldentzea bestengatikan aldentzea, eta gero, bueno, ba, San Pedro garai. Bai, aipatu dugu hasiera hasieratik, estropada eremu honek dituen, berezitasunak, eta baita haize arrotz hori eta zertxobait gora egiten ari da berriro ere, Baina horrenbeste goragina izan zezakeen, horretan, ba nola, kaleen arteko aldeak erabakiorrak izan zitezkeen. Bueno, eta jendea etorri da ikustera ere bai, eh? Bai. Eguraldia zela eta, baina bueno. Atari ikusi bezain pronto, ño, ja pentsatzen hasita, ba, aizu, ba, hurbilduko al gara. Eta eguzkia nagusi jarri denetik, ba, oraindik eta gehiago. Bueno, ba, oraindik ere ontziak ez ditugu ikusten, juvenil gizonezkoen mailetan arituko diren ontziak, kokatzen. Eta pixkana, pixkana lanerako prest izango ditugu eta baita gu ere eten txiki bat eta berehala jarraituko dugu zuekin. Luego veremos en la tele. Irteera azkarra izango da. Irteera azkarra. Amaitu dezutenez, irteera azkarra esan du juezak, eh? Oye, Iñaki, como haya querido también el asociado poner el ojo. Venga, Sara! Bueno, ba, hemen jarraitzen dugu eta berehala ekingo diote juvenil mailako emakumezkoen mailako estropadari, lau ontziak nahiko lerrokatuak ikusten ditugu, lehen baina zailtasun gutxiago bandera txuria epaileak, lehorreko epaileak eta ja! Martxa! Irteera arte. Lanean ditugu lau ontziak, Ibaikalen kaletik Tolosaldea, bigarrenetik Zarautz, hirugarren kaletik eta San Juan laugarren kaletik. Normala denez, parekotasun handia irterako txanpa honetan, eta gazte juvenil mailako estropada bete-betean, 20 segunduak bete dira, estropada gera ezina dugu, hori ere argitu dugu, Elias, ze hor eztabaida pixka bat izaten da, balekoa, izaten dela estropada hainbatetan, entzun izan dugu 20 segundo horiek igaro ondoren, ez balekoa lehen paladatik dugu estropada, ez da? Eta 20 segundo, lehendabiziko 20 segundo horietan gera daiteke matxuraren bat edo arazoren bat balego, ez da? Hori da, baina balekoa hasten den Lehen paladatik. Hori da. Ba, bueno, lehen paladatik eta egurrean borrokan ditugu emakumezkoen mailako lau ontziak, hemen ere txanda bakarra izango dugu. Gogoratu berriro Ibaikalen kaletik, Tolosaldea bigarrenetik, Zarautz hirugarrenetik eta San Juan laugarren kaletik ditugula, eta ikusi behar, gizonezkoen mutilen estropada bezain estu itxia izango ote den oraintxe bertan ikusten, bizitzen ari garen hau. Bueno, atzoko emaitzak behintzat, ba, bueno, diferentzia bazegoen beraien artean, así que, bueno, ikusiko dugu a ber gaurkoan bata besten ondoan egonda, ba, bueno, ba, a ber, Bai, zer egiten duten eta badakizu parean izateak eragin handia izan dezakeela. Eta baldintza berdinetan aritzea. Ze ligako estropadetan ontzi gehiago izaten direnez, segun ta ze txandan irtetzen diren, ba, baldintzak, berdin-berdinak ez izatea, ohiko xamarra izaten da. Bai, baina bueno, hor bastante pareko ikusten ditugu, eh? Bai, bai, orain bai, orain bai. Gainera dronarekin eskaintzen dizkiguten, imajin horiek benetan zoragarriak dira, eh? Ontzi barruan zoazela ematen du momentu batzuetan. Bai, bai. Eta hauspoa berotu gabe. Bai, hori da, hori garrantzitsuena, hori garrantzitsuena. Hor momenturen batean haizearen kontra zailtasunek ibiliko zan pilotoa, Orduan baina bueno. enbidi gutxi orduan. Hortxe, parekotasun handia. Aurreneko hiru kale horietan, bai, behintzat. Bai, bai. Eta horrek zer dakar? Ba, garrantzia handia izateak ziabogan ze ontzi, ze patroi, ze arraunlari diren hobekien moldatzen direnak. Ahal izan ezkero denborarik ez galtzeko, jakina. Berehala jasoko ditugu denbora horiek, baina nahiko ondo moldatu direla esango nuke. Eta, ba, eskaintzen diguten erreferentzioaren arabera, ba, lehen kalekoek izan, lehen kalekoak izan litezke agian lehendabiziko postutik gertuen ditugunak. Goazen ikustea. Arraunean luze, bueno, bigarren luzeari dagokion moduan. Hor ditugu denborak, Manu, bai. Hortxe. Ba, lehendabiziko postuan hortxe, 2:16ko denborarekin bai, Hibaika, 3-4 segundo gehiago Tolosaldea bigarren, eta gauzak ez du segundu bat gehiago behar izan du Zarautzek, eta San Juanek 2:30ekin, ba, orain arteko denborarik eskaxena markatu dute laugarren postuan. Elias? Bai, ba, bueno, ziaboak nahiko txukunak, laurenak, eta bueno, orain bigarren luze honetan, a ber nola defendatzen diran, eta a ber zelako estropada o zelako ziaboga ikusten dugun hemen. Bueno, ba, etxetik oso gertu ditugun Hibaikakoak izan dira etxealderako luze horretan, ba, ez dakit horrekin eragina izango ote duen, etxera zoazela, ja nahiko nekatuta bidexi horretatik ere froga handiak egindakoak izango dira. <laughs> Bueno, txantxak goazen alde batera uztea, ze bestela baten bat haserretuko zaigu. Baina, bueno, lehendabiziko posturako lehia badagoela ikusten dugu, lehendabizi, bigarren eta hirugarren postuetarako, eta agian ba, laugarren kaletik dijoazen San Juandarrak izan litezke, ba, lehia horretatik zertxobait at kanpo geratu direnak. Bai, bueno, badakizu hemen bukaera arte eman beharrekoa dago, ze besteak zeo ze izan dezake, eta bueno, ba, lanak bukaera arte egin behar dira, bestela hemen ez dago paso egiterik. Hori da, hori da. Eta paso eginda, ba, zugandik ere paso egingo du estropadak eta garaipenak, eta arraunlariak argi dute lehen helburua zein duten. Hemen bigarren luze honetan, Tolosak ematen du aurre hartu duela. Sendo ikusten ditugu Tolosaldekoak, eta berak izango dira bigarren maniobra puntu honetan. Lehendabizi iristea lortutakoak, eta nahiko estu gainera, Oso txukuna, zerbait erekiago bigarren postuan Hibaika, eta Bai, hobeto Tolosa. Bai, maniobra hauek, hortxe hirugarren postua, eta San Juandarrak laugarren postuan datoz. Ba, hauek ere begira, ba, ziaboga bai, nik txukunena esango nuke. Bai, oso azkarra behintzat. Botea geratu gabe eta Bai, oso ondo moldatu dira San Juandarrak. Ba, berehala denbora horiek izango ditugu, baina argi dago estropadak txiribuelta izan duela, harrapar y pasar, eta Tolosaldekoak izan dira bigarren ziabogan erreferentzirik onena markatu dutenak. Bigarren posturako, hala eta guztiz ere, bigarren posturako postukoak ere oso oso gertu izan dituzte. Ba, lehia estu horrek jarraitzen du lehen posturako, eh? Bai, Elias? Bai, atzoko referentziak hartuta, Tolosak, Hibaika baino 9 segundu gutxiago izan hortxe denbora. zituen. Hortxe denbora, Tolosaldeak 4:48, 4:49 Denborak 9 Hibaika. 4:49 Hibaika, aurre hartu bai diete, 4:45 7 segundo gehiago zarauztarrek behar izan dituzte, eta 5 minututik gorako denbora markatu duen ontzi bakarra San Juan izan dugu 5 minutu eta 6 segunduko denbora markatuta. Segundu bateko aldea, eta oraindik ere normala denez borrokak aurrera darrai, jarraitu egiten du hirugarren luze honetan, Elias. Bai, baina hemen gauden postu honetatikan nik uste ja Tolosa pixkanaka aurre horrekin, aurrera dijoala. Bai. Eta ja pixkat nabarmentzen, aurre hori hartuta, ezta? Estropada aurrera joan ahala, gero eta sendoago ikusten direla dirudi. Bai, bueno, azkenean aurreneko luzean, ba, 2 minutuko hasiera horretan, ba, bueno, dena nahiko pareko ibili daitezke eta gero, bueno, ba, pixkat ikusten da bakoitzaren, prestakuntzak eta aguantea eta dena delakoa, ezta? Bai, eta lehengo txandan, gizonezkoen txandan ikusi dugu, ez? Ze nolako hasiera eta amaiera ez dela berdin-berdina izan. Kasu hontan ere gauza bera esan dezakegu, Hibaikakoak markatu bai dute lehen luze horretan denborarik onena, bigarrenerako Tolosaldekoek alde gutxirekin ere, baina aurretik sartzea lortu dute. Eta hori lan erdietan izan baldin bada, hortik aurrerako erreferentziak berehala jasoko ditugu. Ja, Tolosa prestatzen. Eta benetan balio dutenak amaierakoak dira. Hortxe gorako sartzen, ja, Tolosa. Bai, Ah, bai. bai, hortxe. Ba, 7:25 inguruko denbora, behin behineko denbora markatuta, baina Hibaikakoak ere hortxe mantentzen dira. Ez, uf. Alde handia lortu dute, eh? Ba, bost bat segundu nik uste. Zabaldu egin dute alde hori Tolosaldekoak. Eta San Juandarrak ere egin dute berea. Orain sartzen San Juandarrak, ezta? Bai, arrazoi. Bai, jakina, hemen nabaritzen da epailean nor den. Bueno, zu gu ja esatariak besterik ez. Goiz osoa daramazu ja hemen eta ja, bueno, ja, Ez, denak ikusteko eta. Baina gozatzen, eh? Gozatzen. Hortxe denborak. Tolosa, Lehendabiziko postuan aipatu bezala Tolosa 7:25eko denborarekin, 5 segundo gehiago behar izan dituzte Hibaikakoak, ondoren Zarautz 7:38ko denborarekin, eta 7:42koarekin San Juandarrak. Ondorioz, gero eta sendoago ikusten ditugu, Tolosaldeko neskak 7:25eko denbora markatuta, azken luzean sartuta, eta orain, denbora alde hori lortuta hauspotu egingo ditu normalean, eta estropadak erakutsi duen joera ikusita, itxuraz. Bai, itxuraz, diferentzia zertxobait gora egin beharko luke, eta bai, Tolosaren alde egingo nuke nik oraingoan ja. Bai, gainera, estropada atzetik aurrera egiten duen ontziak beste zerbait erakusten du. Ondo dago eta eskertzekoa eta aurretik ateratzea, baina atzetik datorrenak harrapatu eta pasatzen bazaitu, ña! Ez da horren gustukoa izaten eta horrei eustea ez da horren erresa izaten. Hor indar horiek eta, bueno, barrutikan dana emateko, atzetikan aurrera zoazenean, badakazu, ez da, baina, bueno, aurreratua izaten zarenean, ja, indarrak gutxitu. Hori da, hori da. Morala ere bera eta, bueno. Ña, azkenean harrapatuta atzean utzi gaituzte eta horrei buelta ematea ez da horren erresa izaten. Eta hemen ikusten dugu gero eta sendoago, bai, bai. Iragarpen hontan ere asmatu dugu. Ja, adituak dirudigu, Manu, adituak. Eta bueno, hemen gogoratu bakoitzak bere kaletikan sartu behar duela, eta ezin dutela nahi duten lekutikan sartu. Aipatu dugu estropada eremu honen berezitasunen artean horixe dugula, eta ontziren bat kanpo sartuko balitz, kanporatu izango lezakela. Erne, erne, ja! Garaipen handia Tolosakoak lorturikoa, eta hasieran atzetik joan da ere lehendabiziko luzean, begira zer nolako aldea kendu dieten Hibaikakoei, ja! Hibaikak amaitu ditu bere lanak. Ba, eta Zarautz gertu ere bai? Bai, gerturatu egin zaio. 10 minutu inguruko denbora behar izan dute Tolosaldekoak lanak amaitzeko, egin beharreko 2000 metro horiek egiteko, eta San Juandarrak ja, amaitu dituzte bere hortan bere lanak. Denbora ofizialak jaso gabe ere aurreratu dezakegu, bai, Gipuzkoako txapeldun dugula 2026ko honetan Tolosaldeko batela emakumezkoen gazte juvenil mailan. Hemendik aurrera, beste bi estropada izango ditugu, maila nagusian, absolutuan, gizonezkoei dagokionez, Donostiarrak Aiarriba, Orio, bigarren kaletik Getaria, hirugarrenetik eta San Juan laugarrenetik, eta maila berean, emakumezkoen mailari dagokionez, Zarauzren kaletik, Hernani bigarrenetik, Mutriku hirugarrenetik eta San Juan laugarren kaletik, baina lehendabizi goazen hementxe ditugu denborak, eta Tolosaldeak 9:43 hiruko denborarekin Gipuzkoako txapeldun. Bigarren postuan 10:02ko denborarekin Hibaika, Zarautz 10:06ko denborarekin, Hibaikagandik 4 segundora, eta San Juan 10:20ko denborarekin laugarren postuan, Tolosaldekoek, baina 27 segundo gehiago behar izan dituztelarik Gipuzkoako txapeldun Tolosaldea. Zorionak Tolosaldeko neskei Gipuzkoako emakumezkoen mailan lortutako garaipen horrengatik. Elias. Bai, eta ikusten dugunez nahiko banatuta daude gaur sariak, eh? Ez, klub guztietatik ari gara pasatzen eta banderak edo ikurriñak, Gipuzkoar talde ia gehienetan banatuko dira gaurkoan. Orio da, bi maila desberdinetan lortu duen, nere referentziak zuzenago baldin badira, ontzi bakarra, ze txapeldun geratu da infantil gizonezko eta promesa emakumezkoen, ez, mutilen, mailan. Eta besteak, bai, banatuta, Mutrikuk lortu du infantil nesketan, promesa nesketan San Juanek, San Pedrok lortu du juvenil gazte mailako mutilen mailan eta emakumezkoetan, oraintxe ikusi dugun moduan, Tolosaldea izan da. Errepikatu duen bakarra, Orio. Orain arte, orain arte. Orain arte, hori da. Bestela hor ere kargu hartuko digute. Ai, tentu handiarekin ibili bertzea hemen? Epaile bezala badakigu, berehala iristen direla gatazkak eta kontuak, haizea gora. Haizea gora nahiko nabarmen. Bai. Ez dakigu bolaratxoa izango ote den, ala ez? Bai, baina hor, Baina eragin handia izan dezake? Bueno, Hemen orain 8 minutu falta ditugu beste hurrengo irterarako, absoluto mailako mutilen irtera emateko, eta bueno, a ber, zer gertatzen dan hurrengo minutu hauetan, eta Bai, ze joera duen haizeak eta dalakoak. Bueno, ba, gogoratu, Kai Arribalen kaletik Orio bigarrenetik, Getaria hirugarrenetik eta San Juan izango ditugula gizonezko nagusien mailan eta Elias Arruebarrena, Euskal Federazioko presidenteak aipatu digun bezala, 8 minutu beharko dira horrei hasiera emateko, eten txiki txiki bat, ikusi merezi baitu Pasaiak eskaintzen dituen argazki hauek, eta berehala helduko diogu kontakizunaren jarraipen honetan geratzen zaizkigun bi txandei. Hemendik 5 minutura mutil absolutuen txapelketari emango zaio hasiera. Kai Arriba lehenbiziko kaletikan, Orio bigarren kaletikan, Getaria hirugarren kaletikan eta San Juan laugarren kaletikan. Txaro, hauek pasatzeko? Bai, venga. Zier! Aio. Apa neskak, eh? Erosotasunaren etsaia, milaka kilometro amets berri baten bila. Hartu zure lekua bere zion munduan, iragana uzteko albo batera, inurrien atzera pauso txikiz aurrera, amestera. Ametxetan, ametxetan, gaueko dela ametxetan, ametxetan, gehiago duen beldurra, ametxetan, ametxetan, zure gorputik gurera, ametxetan, ametxetan, biakirako bidea. Bizitzeko garaia oraina, arnasteko. Hamaika urte pasa dira, ametxetan, ametxetan, ametxetan. Ametxetan, ametxetan, zure mundutik gurera, ametxetan, ametxetan, ametxetan. Ametxetan, ametxetan, hamaika urte pasa dira, ametxetan, ametxetan, galdu genuen beldurra, ametxetan, ametxetan, zure mundutik gurera, ametxetan, ametxetan, ilargirako bidean, ametxetan, ametxetan, hamaika urte pasa dira, ametxetan, ametxetan, galdu genuen beldurra, ametxetan, ametxetan, zure mundutik gurera, ametxetan, ametxetan, ilargirako bidean, ilargirako bidean, ametxetan. Helduko nazela berandu. Hortxe, eskerrik asko Elias. Bandera, listo, hasi zaigu, hasi zaigu. Maila nagusiko gizonezkoen txanda, Kaillarri kaletik Orio bigarrenetik, Getaria hirugarrenetik, Pasai Donibane San Juan laugarren kaletik, hau, eta normala denez, hasiera indartsua, txispa handikoa, traineruetan baina gehiago, nabarmen gehiago bateletan ikusten duguna, 20 segundoak igaro dira estropadak era ezina dugu, Elias, sendo ekin diote, baina nik esango nuke agian Hor, bigarren kaletik Orio, ez da? Orio, bai, ez nintzen ausartzen horren beste, baina oso sendo ikusten ditut. Esango dizut, Iker Zabala ikusi dut eta berarekin hitz egiten izan naiz, ez diot galdetu ez batelaren inguruan, baina Iker hurbildu denean argi ibili. Esperantzarekin egongo zelakoan. Bai, bueno, hemen aipatzekoa ez da Getaria ikustea berriz ere bateletan, absoluto mailan, hor gaztetan eta batela asko ikusten ditugu denboraldi osoan zehar, baina absolututan, ba Bai, eta gehien bat gizonezkoen mailan, azken urteetan, desente alboratu dute, taldeek, ez diote, behintzat talde batzuk, ez diote holako garrantzirik eman, beste batzuk eutsi dioten bitartean, esaterako Donostiarrak joera handia izan du, San Juantarrak ere Joseba Fernandezen eskutik, asko maite ditu ontzi motx hauek. Baina bueno, horiek beste kontu batzuk dira, eta lehiari heldu behar diogu, borroka estu eta ikusgarria, eh? Bai, hor, ba, zertxobait Getaria pixka geratu dala, baino beste hirurak oso pare, lehen Orio esaten genuen, baino ez dakit ba, Ez, oraingo irudi honekin oso parekatuta dabiltza, bai. Juvenil gizonezkoetan, lehia estua ikusi dugu, eta orain arte behintzat, gizonezko nagusien maila honetan ere borrokak berean jarraitzen du. Hortxe, goazen ikustea, Ziabogak, erne, ja, ja. Kosta egin zaio. Bai, hori jo pixka geratu da, Ja, eta ja, bai. Aurretik atera dira, oso sendo ikusi ditugu, baina Kaillarri lehendabizi iritsi da Ziabogara, eta gainera berehala, Txiba bezala. Bai, buelta oso azkarra eman dute, bai. Bai, goazen ikustea denborak guk ikusitakoarekin bat egiten duten, baina lehia honek jarraituko du, Bai, hor ikusten ditugu. Donostiarrak gainera azken urteetan aipatu dugu, joera handia izan duela bateletan, aritzekoa, eta baita txapelketak, hainbat txapelketa lortu ere, eta esango nuke lortzen ari dela, Donostiarrako batela, pixkana, alde pixka bat kentzea, edo zabaltzea, bestekiko. Denborak, Bai, Hortxe, denborak, Ba, Caiarribak lehendabiziko postua bai, 3 segundu gutxiago behar izan ditu Oriok baino, bigarren postu horretan, 2 segundora San Juandarrak Oriotarrekiko, 5 bat segundo Caiarribak San Juandarrei, eta laugarren postuan Getaria 2:05eko denborarekin, San Juandarrak baina 2 segundo gehiago behar izan dituztelarik, 7 segundu Caiarriba donostiarrakoak, baino lehia polita, ez da? Bai, bai, hor laurak oso gertu datoz, eta, bueno, lehia oso estua, egia esan. Pixka bat behar bada Orio eta Caiarriba. Eta lan erdietara ez dira iritsi. Ez, ez. Hor, zeo, San Juandarrak, oi, ez dakit, hirugarren postuan dijoan arraunlaria, Bai, bai. Hor zeo ze izan du. Bai, bai, ikusten dugu berriro ere. Bat, edo edo lesioren bat, edo zerbait, bai. Arrauna apurtu zaio. Arrauna ikusten da apurtuta, bai. Arrauna apurtu zaio, bai. Lehen esaten genuen bezala, hemen bukaera arte eman behar da, ze, bueno, horrelakoak ere gertatu daitezke, eta bai, noski. atzetik datorrena, ba, bueno, aurre hartu, ezta? Badakizu ni kantazale amorratua naizela, eta Urkoren azken txanpa abestiak dioen bezala, azken txanpan ahalegin eta arrauna zaio hautsi. Hurrengoan lagunok garaipen zuekin. Eta bertan bigarren ziabogan ja, eh? Bai, Donostiarra aurretik, Caiarriba ja, Orio zertxo bai zabalago ja. Ateratzea pixka bat gehiago kostatzen zaiola esango nuke donostiarrak baino. Ja, Ba, Getariarrak ere ziaboga azkarra, bai. Bai, baina hauek ere giratu bai, baina gero ateratzea pixka bat kostatu zaie bai oriotar eta baita getariarrei ere. Eta bueno, ba, lau arraunlari, baina tiraka hiru arraunlari dituztelarik, San Juandarrak laugarren kaletik. Ba, bueno, a ber, bukaera arte luze egingo zaie. Uf. Baina bueno. Eta gehien bat, ezin tira doan arraunlariari. Bai, hor traineruan eta eramaten dituzte, ba, bai, errepostoko arraunak, baina nik bueno. ikusi izan ditut, bai Kantabriako astilleron eta baita Galiziako ontziren batean errepostuko arraun bat ere eramatea batelean, alboan jarrita. Baina ez da ohikoa izaten. Ez, egia esan ez dira gertatzen askotan horrelako matxurak eta horrelako istorioak. Ea ba, hortxe, hartutako denborak, 4:16ko, denborarekin Caiarriba, Orio 2 segundo gehiago, eta ondoren, Getaria 4:39ko denbora markatuta San Juandarrak, ba, aipatu bezala, arraunlari bat, ezinean doala, bai, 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 arrazoi duzu, denborak, aldatuta ditugu, baina bueno, kontua kontu, postuak argiak dira, behintzat hirugarren eta laugarren postuetarako. Lehen eta bigarrenaren artean, errespeto handiarekin oraindik ere badagoen lehia, eta hortan ahalegintzen ari dira oriotarrak jotasu. Bai, baina aurreneko txanpan bai ikusi ditugula aurretik, baina hortikan aurrera nik uste Caiarriba Donostiarrako Bai. aurre hartu dutela eta baina ez dute etsitzen eta aldeak ez dira horren zabalak. Ez, bueno, azkenean juvenil nesketan, gertatu den antzekoa, eta hor bukaera arte ikusi beharko dugu, ber, ze gertatzen dan eta nola bukatzen den, estropada hau, ezta? Bai, jauna. Ba, hortxe ikusten dugu bai, lehia ikusgarri eta estu horretan. Erne, hortxe, ja. Eta, ja. Donostiarrak neurri hartu diote ontzi honei, Bai. Eta txando letxez jartzen dute berriro ere barrualdera begira. Eta ikusgarria da, izan da, bai lehen ziabogan esango nuke eta baita honetan ere, nola giratu duten ontzia, eta holako ontzi laburrean, eta holako estropada laburretan horrek garrantzi ikaragarria dauka. Bai, hor 4 segundu hartu dizkio nik, aurretik, eta hori mantentzen ahaleginduko dira seguruenik bukaera arte hemen ja azkenengo luze honetan. Eta esango nuke azkenengo txanpan, ze azkenean luze oso motza dira, denbora gutxikoak, eta ia ia azkenengo minutu eta erdian, eta Bai, eta palada kopuruari dagokionez, palada traineruan eramaten dena, baina dexente altuagoan, egiten dira normalean estropada hauek, eta, ba, hortxe ia 40 paladan datoz jo eta zu, baina berriro ere esan behar, Donostiarrak, Makazaga prestatutako taldeak maila handia ematen duela ontzi honetan. Caiarribak 6:28, hirugarren azken ziaboga horretan, Oriok 6:32, 4 segundo gehiago. Getaria hirugarren 6:45eko denborarekin eta 7:21eko denborarekin San Juandarrak laugarren postuan, arraunlari bat gutxiago arraunean daramatela 4 segunduko aldea Ziabogan, eta ikusi behar ze ahaleginak eta bi egiten ari dira oriotarrak, baina aipatu dugu txispa handiarekin, abiadura handiarekin, palada berezi horri neurria hartu diote donostiarrakoek eta estropada eremua ere ezin hobeto ezagutzen dute. Igor Makazaga prestatzailea San Juandarra izanik, eta azken, orain bai, azken txanpan sartuta ikusten ditugu, lehendabizi eta bigarren posturako datozen bi ontziak, baina oriotarrak dagokien moduan etsi gabe, Etsi gabe dena ematen eta oso Danak estu, nik uste hurbildu direla bere donostiarra ere, eta bai, ez esango nuke 4 segunduko aldea kentzen zieten hirugarren Ziaboga horretan, azken ziaboga horretan. Eta oso estu, baina bai Donosti, Kai Arriba donostiarra aurretik. Bai, eusten diete. Ja. 2 segundo eta erdi inguru. Bueno, ondo. Donostiarrakoek Eta hemen, oriotarrei kendu dietena. Eta oriotarren inguruan esan behar dugu, gutxiago ibili direla, aritu direla aurtengo denboraldian, eta mugimendu eta rotazio handiekin, ja, Getariak ere amaitu ditu bere lanak. Bueno, Orio eta nik uste Orio ligan, estropada gehiago egin ditula, absoluto mailan, Donosti baino. Baina, bueno, hor rotazioak eta seguruenek egingo zituztela. Eta bai, aurreneko asteburuan, bai Getaria izan dela beraien aurreneko asteburua bateletan, eta bueno, lan txukuna ere nik uste. Eta Eta meritotikoa eta eskertzekoa ere. Hara, biok nola bat egin dugun. Bai, ze merezi dute, merezi du arraunak maila desberdinetan, bizitasun hori eta ikusgarritasun hori izatea. Zuen eskutik ere lortzen ari zarete, emankizun hauek, eskainita arrauntzaleei eta talde desberdinetako zaletu guztiei, ontzi hauek ere gogoan izatea eta No, eta hemen txalo bero bat hauentzako ere, ez dutela amore eman, eta bueno, nahiz eta hiru arraunlarikin, Ni badakizu San Juandarrak daudenean tartean batzutan pentsatzen duela, ño, nabarituko al zait, kolore, bakoitzak duen kolorea, ez da? Baina zergatik ukatuta iruditzen zait, talde bateko edo bestea izan da, meritu handiarekin amaitzen ari direla. Bai. Ja. Ze aukera bazakaten, Egin behar, estropada erdian hori da. Amore emateko eta 11 bider ikusi ditugu holakoak. Bai, así que bueno, zoriontzekoa ere beraiek egindako lana. Bueno, Gipuzkoako presidente ohi izandako eta Euskadiko Federazioko presidente denaren ingurutik, zorionak San Juandarrei. Oriok 8:47. Hortxe denborak, Kai Arriba 8:45, 51, Orio bigarren, esan dugu 2 segundo eta erdi, Ña! 8:47, 14, ez da iritsi 2 segundo eta erdira, hirugarren postuan 9, 4, laurogeita bateko denborarekin. Getaria hirugarren eta San Juandarrak 10, 8, 32ko denbora merito handiko horrekin laugarren postuan sailkatu dira, garaipena berriro ere Kai Arribak, zorionak, Donostiarra taldekoei garaipen polita lortu bai dute. Bai, garaipen polita, estropada estua, eta bueno, hor juveniletan ere ikusi dugun antzekoa, ezta? Estua, lehiatuta, eta bueno, bakoitzak berea emanaz, honeraino etorri arte, eta bueno, hemen oraingoan Donostiak, garaipena lortuta. Eta estropada polit batetaz gozatu ahal izan dugu, Bai, ze, bueno, hor, esan dugun bezala, aurreneko txanpa horretan ematen zuen, Orio zertxobait aurre egin zuela eta, bueno, bera joango zala aurrera, baina, bueno, hor biak pare parean, Getaria hor 15-20 segundu batzutara eta San Juan ere bertan, oso estropada polita, eta bueno, haizeak, nik uste ez duela eragin handiegirik, izan oraingo honetan. Ez, goizeko lehen orduan izan duguna, baina arazo gutxiago sortu dituen, haizea izan da, arrotza izan da ere, goizeko lehen ordutan eta urtsoak izan dira horrei ere aurre egin behar, izan diotenak, eta baita egin ere. Kai Arribak gaurko lehen Gipuzkoako txapelketa lortu du, kasu honetan ere. Ondorioz oriotarrak dira, bi maila desberdinetan, garaipena lortu duten bakarrak. Eta ikus dezagun ze amaiera ematen diogun gaurko Gipuzkoako azken, Hemendik hiru estropada minutu hori. gutxi gora behera, neska absolutuen Bai, 3 minutu dazkagu, ja, emango diogu hasiera. Hurrengo eta azkenengo irteera Lehendabiziko kaletikan, Hernani hau burutzeko. bigarrenetikan, Motriku Eta, bueno, ja, eta bukatutzat emateko gaurko Gipuzkoako batel txapelketa hau. Azkenean, hori eguraldia txukuna. Bai. Eguzkitsu, eta bueno, Eguna ondo amaitzeko moduan Pasaian izan da gainera. Ba, hemendik aurrera guk gurearekin amaitu eta gero bakoitzak berea. Eten txiki txiki bat egingo dugu eta berehala jarraituko dugu San Pedrotik Gipuzkoako txapelketaren kontakizunarekin. Venga, neskak, eh! Aupa, neskak! Aupa, neskak! Zea nago, San Pedro nago, osea, dago Gipuzkoako txapelketa arraunian hemen nago. Eskerrik asko. Ondo, ondo, hementxe eguzkita, ondo. Ondo, ondo. Ba, hemen jarraitzen dugu, bai. Eta ontziak, erne, bandera gorria, bandera gorria, bandera gorria, ja! Hasi zaigu azken, gaurko azken estropada, maila nagusian Zarauzren kaletik, Hernani bigarrenetik, Mutriku hirugarrenetik eta Pasai Donibane San Juan laugarren kaletik. Hortxe dihardute, hemen ere parekotasun handia, lehen irtera, lehen, bai, jakina, hala behar du. 20 segunduak bete dira, estropada gera ezina dugu, eta, bueno, parekotasuna normala denez. Eta gogotsu ikusten ditugu lau ontzietako arraunlariak, Elias. Bai, bueno, azkenekoa bezala, ba, irteera oso parekoa, eta, bueno, a ber zer ikusten dugun. Bai, estropada batean, 30 segundo igarota, 40 segundo igarota, parekotasun hori mantentzen ez bada, malo. Bai, kaskar. Baina, bueno, hemen, ba, beira, mutriku Arraunean askotan, behintzat, guk, genbiltzan denbora horietan zera esaten zan, luze bat edozeinek aguantatzen duela. Hortik aurrera dira, erakutsi beharrekoak eta frogatzeko momentuak. Bai, baina hor, bueno, ikusten genuen irudi horretan, laugarren kale horretatikan, San Juan behar bada aurre hartuta, eta beste hirurak nahiko parean. Esaten nuna, hor mutriku hemen absoluto nesketan, ba, ikustea ere, ba, bueno, ba, notizio oso polita da, eta notizio ona. Zalantzarik gabe. Ba, bueno, ikusi ditugu hor infantil eta kadete nesketan, ba, Bai. mugimendu handiarekin, ibili direla liga osoan zehar, eta, bueno, etorkizunari begira itxaropen handiarekin begiratu dezakete behintzat orain, aurtengo denboraldian eta azken, denboraldietan ikusten ari garenaren arabera. Bueno, ba, hortxe, estropada bigarren minuturako bide honetan, eta, ba, ara, bigarren minutura oraindik ere iritsi ez garen honetan, itxuraz aldeak Zertxobait nabarmentxoak. Bai, hori da. Bueno, ba, ea lehen erreferentzi puntu horretan zer eskaintzen diguten eta ea gauzak zertxobait argitzen dizkiguten. Hortxe. Bueno, badakigu atzoko referentziak ez direla, ba, bueno. Gaurko ez dutela balio, ezta? Ez dutela balio, baina, bueno, atzo San Juanek Baina referentzi bezala bai. San Juanek 25 segundo Erne, atera zizkion hortxe, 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 Ziabogan eta behintzat atzetik, geratu den taldea, geratu den talde bakarra esan diteke argi dagoen bakarra dala. Bai, hor hirugarren kale horretatik. Ea ba, goazen ikustea ze denbora, jasotzen ditugun epaileen eskutik, baina hemen lehiak berean jarraitzen du guztiok gozatzeko eta nahi dugun moduan. San Juandarrak hortxe, laugarren kale horrek errepunpa pixka bat ere badu, Ba, denborarik onena San Juandarrak markatu dute, eta 2:15eko denbora horrekin. Baina aldeak ez dira zabalegiak izan, 3 segundo gehiago zarauztarrek behar izan dituzte, ondoren Hernani eta Mutriku sailkatu dira. Lehendabiziko posturako sendo xamar, 3 segundu. Ikus dezagun hemendik aurrera zer eskaintzen digun emakumezkoen absolutoen, estropada honek bigarren luzean. Borroka ikusten dugu, lehendabiziko posturako hirugarren eta laugarrenak argiegi. Bai, bai, ez gabiltza leko mutilekin ikusitako estropadarekin alderatuta, ba, bueno, ba, diferentzia ikusten da. Hemen ja, ba, bueno, aldeak zertxobait handiago dira beraien artean, eta, bueno, ba, esan zitekeen, ba, bueno, ja, ia hor hirugarren eta laugarren postuak, ba, argi daudela. Bai, bai, bai. Eta hor burrukan aurreneko eta bigarren postu horiek, nahiz eta San Juan bai nahiko aurreratuta dabil. Nahiko sendo ikusten dugu orain arte San Juandarren ontzia. Elias, lehen aipatu dut, orain dela egun batzuk, Legutioko urtegian ikusi ahal izan genuela Eusko Labelek babestutako topaketa, eta talde eta ontzi desberdinetako arraunlari hainbatek, bizkaitar eta gipuzkoarrak, lehian ikusi ahal izan genituen bata besteen aurka, bakoitzak bere moduan antolatu zuen eta nahi zuen taldea eraman zuen, baina iruditzen zait ekintza horiek ere mesede egiten diotela lehiaketa honei. Bai, han Legution 180 batel izan genituen, Gipuzkoa eta Bizkaiko batelak, eta bueno, eguraldia ere lagun izan genuen, eta kriston giroa eta hor San Juan, eh? Bai, diferentziala. Ziabogan gainera oso lan polita eginez, bigarren luze hontan lortu dute San Juandarrek estropada apurtzea, eh? Bai. Eta nahiko ja, zarauztarrak, baina bai, zirudiena, baina alde dexente zabalagoarekin San Juandarrak nagusi. Ja, hirugarren ziabogan ere hortxe ikusi ditugu Hernaniko neskak eta mutrikuarrak, hauek ere meritu handiarekin, hortxe bigarren ziaboga honetan, nahiz eta alde dexente, ja, galduta daramaten. San Juandarrak zirudiena baino sendoago, eh? Bigarren luzean erabat apurtu dute estropada. Bai, ez dakit nola laugarren kalean, a ber, ez dakit korronterik edo izango duen, edo, bueno, beraien lan ondo eginak, bueno, horrek ere, saria dakar, ez da? Bai, noski. Esaten genuen, bezala, bueno, lehengo astean hor Legution izandako estropada hori eta, bueno, bai eskertzekoa, horrelako laguntzak egotea eta Eusko Label kasu honetan, bueno, basea eta promozioa sustatzeko, bueno, egin zuen ahalegin. Hementxe ditugu denborak, 4:47ko denborarekin San Juandarrak, eta ondoren aipatu bezala alde zirudiena, baina dexente zabalagoarekin 4:45eko denborarekin zarauztarrak, eta 5 minututik gorako denbora markatuz, bai Hernani eta baita Mutriku ere. Alde pixka bat kendu diete, bigarren ziaboga honetarako San Juandarrek aurkari guztiei. Bai, eta begira, ja, horko irudi horretan, Bai. Lau batela nola ikusi ditugun, batak bestetikan, alde dexenterekin. Bai, San Juandarrak momentuan olatu aparretan datoz. Aurretik eta gozatzen, arraunean gozatzea badakigu zer dan, jauskoa ederki berotzea, baina alde ederra dago aurretik joan, eta ederki zoazela ikustea, sufrimendu horrei aurre egin ahal izateko. Bai, momentu horretan ja ez dago sufrimendurik, aurrean ikusten zarenean, Bai, gehiago kostatzen da atzetik zoazela lanak amaitzea. Hala da, hala da. Bueno, gogoratu gaurkoari dagokionez, Gipuzkoako txapelketari dagokionez azken estropadan gaudela, eta, bueno, lehendabiziko postuan geratu direla maila nagusian, gizonezkoen maila honetan Kaiarribako taldekoak, donostiarrakoak, azken urteetan daramaten, eraman duten joera horri mantenduta, eta alde ikaragarri zabalarekin, San Juandarrak ja azken luzean sartuak ditugu erabat, oraintxe egin berri dutenean, ziaboga zarauztarrak bigarren postu horretan, zer ikustekorik ez du. Lehen aipatu dugu, estropadarik estuenak ikusi ditugula, gizonezko juvenil eta baita emakumezkoetan ere, Kaiarribak nagusitasun, bueno, nahikoarekin, 2 segundu eta erdiko aldearekin lortu du garaipena absolutoen mailan, gizonezko absolutoen mailan, baina emakumezko honetan estropada apurtuta dator erabat. Bai, azkenengo estropada, azkenengo ziaboga eta azkenengo luzea, Manu, ja. Ja, hau bukatzear dago eta kriston estropada politak ikusi ditugu bai. goiz honetan, denetatik, pixka lehiatuagoak izan direnak, beste batzuk, hau bezalakoa, nabarmen ikusten direna ja nolakoa izan daitekeen emaitza, baina bueno, nik uste goiza oso ondo joan dela. Eguraldiak errespetatu gaitu, hori ere eskertzekoa da, hortxe ditugu denborak, eta bai, alde benetan nabarmenak 7:15eko denbora markatu bai dute San Juandarrek, zarauztarrak bigarren postuan 7:26ko denborarekin, 11 segundo bada aldea hirugarren luze batean, eta ondoren, Mutriku eta Hernani kasu honetan lehendabizi aipatu behar dugu, eta Mutriku laugarren postuan, baina aldeak ja oso nabarmenak, eta, esan dezakegu, garaipen esanguratsua lortuko dutela San Juango. Nagusi mailan lanean, lehian ditugun emakumezkoak. Eta bueno, ni ja bukatzen gabiltzala emanaldiarekin eta estropadarekin, ba, bueno, gogoratu hurrengo apirilak 11 eta 12an Euskadiko txapelketa izango dugula Sestaon, Benediktan. Aipatu dizuegu Euskadiko Federazioko presidente jauna digula, eta jakin, produktua saldu behar. Eta bueno, ba, nik animatu jendea area jotea ikustera estropada, edo bestela, ba, igandean ere gurekin jarraitu gaur bezala, ba, bueno, gure YouTubeko kanalaren bidez eta ETBren web orriaren bidez, ba, bueno, emango den emanaldia ere izango dela. Ba, hortxe azken paladak ematen San Juandarrak, garaipena lortuko duten San Juandarrak. Erne, ja! Garaipena zorionak San Juango batela bete duten ontzikoei, eta zer gertatu? Ba, San Juandarrak ere lortu dutela bi mailetan garaile izatea oriotarrekin lehia horretan jarraituta. Erne, lanak amaitzear, ja! Amaitu dituzte zarauztarrek ere bere lanak, eta bai alde zalantzarik gabekoak esango dugu. Baina, bueno, eskertzekoa ere, Manu, lehen Getariak alde esan dugun bezala, hemen ere, ba, bueno, ba, klub desberdinak egotea, nahiz eta maila desberdinak eta bai, noski, danak bai, ez irabaztera etorri, baina, bueno, nik ere eskertu hortan ez dago inolako zalantzarik. Absoluto maila honetan, ba, bueno, ba, pixkat, ba, behar bada gure ikuspuntua edo, bueno, jendeak bilatzen duena bakarrik trainerua dela, eta horrelakoa ikustea ere, ba, zoriontzekoa da. Zalantzarik gabe, eta ikustea, ba, beste ontzi hauetan ere badagoela lehia, eta aizu, arraunlari guztiek errespetoa behar dutela, eta jarraipen bat, eta agian guretzako horren garrantzitsua ez dena, ba, beste batzuentzako ikaragarri garrantzitsua ja, izan daitekela. Mutrikuk ere amaitu ditu bere lanak, txalo eta biba mutrikutarrentzako ere, etorkizunari begira behintzat frogatzen ari dira, oso lan txukun egiten ari dira bere taldean, ea denborak eskainiko dizkizuegu, nahiz eta zalantzarik ez dagoen ikusitakoa ikusita San Juandarrek lortu dutela garaipena, eta baita gaurko bigarren garaipena maila desberdinetan. Hortxe ditugu San Juanek 9:45 eta 500 behar izan duen denbora bigarren postuan, ba, 47 segundora, 10:02, 55eko denborarekin Zarautz, eta ondoren Hernani sailkatu da, eta laugarren postuan aipatu dugun Mutriku. Elias, ikusi beharrekoa ikusi dugu, eta goiz polita, eguraldiak ere errespetatu gaitu, freskoa, baina behintzat euririk eta ez, jendea gero eta gehiago hurbildu zaigu, eta iruditzen zait, orokorrean jendeak gozatu egin duela gaur egun ere, ba, federazioak antolatutako estropadan, antolakuntzari dagokionez bai San Pedrok eta baita federazioak inolako arazorik ez dutela izan iruditu zaigu, gero barrutik dagoena beste gauza bat izaten da, baina bueno, gu behintzat ez dugu holakorik nabaritu. Matxura bakarra San Juandarrek arraunarekin izan dutena, pena izan da, baina hori ere arrauna da, eta aizu, ba, afizioa pixka bat mantentzeko eta lantzeko baliagarria izan baldin bada gaur egin dugun lana, ba, zorionekoak izango gara, Elias. Bai, hori da, bueno, nik uste zu laburpen osoa egin duzula, eta bueno, ja ezer gutxi hortarako etortzen gara, eh? Ezer gutxi gehiago esateko eskerrak eman federazioari, Gipuzkoako Arraun Federazioari, ba, gaurko emanaldiarengatik ere, ba, bueno, ba, horrelakoekin, ba, bai gazteak eta, bueno, ba, bai gazteak eta bai besteak. Arraunean jarraitzeko, ba, bueno, nik uste indarra ematen dula, gero etxetik dabiltzanak ere hor beste pantailako bestaldean estropada jarraitzen, ba, bueno, beraientzako ere onuragarri, ba, eta jarraitu dezatela, gutxienez, guk eskaintzen dugun kontakizun honen bitartez, arrauna jarraitzen eta bizitzen. Bai, eta bueno, ba hori lehen esaten ari nintzen bezala, animatzea hurrengo asteburuan apirilak 11-12, hurrengoan ere 18-19, nahiz eta hor Sevillan Realeko finala egon, ba, bueno, Espainiako txapelketa antolatuko degula Legution, Espainiako baten txapelketa, eta bueno, ba, jendea Pantaila erraldoiek eta ez duzue jarriko Errealaren partidua jarraitzeko, ez da? Ez, estropada goizean izango da, larunbat goizean, así que hor jarraipena bueno, batel estropadara. Eskaintza bezala ere, agian litzake txarra izango, aizu, gau ingururaino mantendu, eta partidua ikusi, eta gero ospatu. Hori da, Ospatu. Hori da, bai. Eta, bueno, ba, esan bezala, eskerrak hor bestaldean egon zareten guzti guztioi, eskerra federazioari, eskerra nola ez arraunlariei, ze berei gabe, arraunlariak eta klubi gabe, ba, Hau ez litzake posible. Guztion esfortzua benetan eskertzekoa da. Eskerrik asko Manu ere. Plazer bat izan da beti bezala gurean izatea eta jarraitu ahal izatea gure. Eta eskertu ere bai Pixeleko lagunak eta nola ez ETBk ere, ba, bueno, emanaldi hau bere web orrian ematen ari dela eta bueno, ba, eskertu ba, pixkat beste modalidade o diziplina hau ba, ezagutzera ematen laguntzen jarraitzeagatik. Jarraitu ahal izatea, ba, garai batean behintzat oso jarraitua zen maila honetako estropada. Ba, Pasaiako imajin zoragarri hauekin ikuskizuna eskaini dizuegu eta agurtzea besterik ez zaigula geratzen. Presidente jaunak aipatu dizkigu eta eskerrak eman ditu eman beharreko guzti horien izenean, gure aldetik bat egiten dugu horrekin eta hurrengoan ere gurekin jarraitzea eskertuko dizuegu. Gaurkoarekin agurtzea besterik ez zaigu geratzen, Elias, mila esker, plazer bat izan da. Agur ta erdi, guzti guztioi. Hurrengora arte.